Bueno, egunon guztiei eta ongi etorriak benetan saio honetara. Lehenik eta behin aurkeztuko ditute mailan gaudenak. Nere eskubian hemen daukagu Usurbilgo alkatea, Agustin Solaberrieta, non? Eta ezkerrean Aritz Azurmen. Bale. Bai, orain hobeto. Oso ondo. Bueno, ongi etorriak, bigarren aldiz. Eta esaten nahi nintzen, mailan gaudela Agustin Solaberrieta, bertako Usurbileko alkatea, eta ezkerrean Aritz Azurmendi jakineko kidea eta jakineko ordezkari bezala saio honetan. Eta ni neu Aitor Bengoetxea UEUko zuzendaria. Bueno, hasiko naitzitz gutxi batzukin pixka bate gaurko saio hau kokatzeko. Eta Usurbileko udala jakin eta UEUren artean, elkarren artean antolatutako hau kokatzen da kartelan ikus daiteken moduan 53. udako ikastaroen testu inguruan. Orduan, ipatu edo azpimarratu ibilbide luze baten ondoren heldu garela ona. 53 edizio, inoiz ere kale egin gabe, ez pandemiarik eta ez bestelakorik, 53 urteetan zehar. Eta denbora asko da, garaiak aldatu dira dexente ere, orduan saiatu gera beti egokitzen eta gure eskaintza doitzen garaira. Zan nahi dut, hasiera batean eskaintzen genitun hitzaldi irekiak, beste faseatek genuen kontrako ora jo genuela gai espezialistentzat ziren gaia joratu genituen. Gero baitare garai batean Iruñan aritzen ginen udan larra honan barnetegi moduan, eta pixka bate geldiune bat egin genuen 50 urte bete genituenean, duela 3 urte beraz, eta arrezkeroztik planteatzen ditugu udako ikastaro hauek hausnarketa eta gogoeta gune bezala. Hausnarketa eta gogoeta gune, bat etorrita gure izaerarekin UEUk amesten, eta ez bakarik amesten eta praktikatzen duen eredu universitario akademikoa bada gure ezaugarri jarraituta euskalduna, nazionala eta herritarra, ezta? Eta herritar horri helduta, bain zuzen ere ikastaro hau beste guztiak bezala kokatzen da testu inguru horretan nahi diogu eskaini Euskal Herriari gai desberdinen inguruko gogoeta eta hausnarketarako gune akademiko bat, eta aldi berean deitu dezakeguna euskaraen arnasgune eta honekin batera arnasgune akademiko ere. Orduan, testu inguru horretan, gaurko gaiarekin asmatu izana nabarmena da, ikusita zeuden izen emateak egon direla gaindituz zegoen kopurua, horrek erakusten du arrakastarekin batera noski gaiak pizten duen interesa. Azpimarratu baitare gaien interesa kooperatibismo bat komunitatari begira ez da hemen gaudenontzat inolako berria jakina da, bai komunitate sena deitu genezakena eta bai mugimendu kooperatiboa oso errotuta daudela Euskal Herrian, kontua da gaur egun zer. Eta saio hau esan bezala antolatuta dago elkarlanean, horregatik gaude hemen 3 pertsona hauek mailan Usurbilgo udala jakin eta UEUren artean. Nik UEUren izenean esango nuke guretzat oso naturala dela lana elkarlanean, auzolanean egitea, oso naturala da, eta saiatzen gera praktikatzen Afrikarra omen den atxotitz hori bakarrik azkarrago goazela, baina elkarrekin urrunago heltzen garela,
hoixe saiatzen gera egiten, eta gaurkoa horren adibidea da, eta oso pozik gaude, guretzat oso erosoa, naturala eta atsegina da elkarlanean aritzea, eta kasu honetan oso gustora gaude herri honetan, Usurbilen eta jakinekin elkarlanean. Ez dago hemen han egongo da, baina gure komunikazio arduraduna Idoia Torregarai ere oso pozik dago Usurbilen gaudelako. Ez zuen ezagutzen eta esan dit ezagutu nahi zuela herria. Orduan, bukatzeko ueun garatu dugu berdintasun plana, eta berdintasun planaren barruan ekimen bat dugu berria, eta da eraso matxista kudeatzeko protokoloa. Orduan, da lehenengo aldia protokolori aplikatuko dugu udako ikastaro guztietan, eta ideia nagusia oso sinplea da, nahi dugu ikastaro guztiak izatea gune aske eta zainduak, eta protokolori dagoeneko martxan dago. Orduan, esan, norbaiteke eraso baten berri eman nahiko balu, irekita ditula bide desberdinak, jodezake maira, pin urdina duten gure lankiden gana, baita ere daukagu kartelean QR-a protokoloaren bertsio laburra konsultatzeko, eta zuzenean egin beharrean norbaiteke nahi badu berri eman e-mail bitartez, horretarako ere daukagu e-mail bat prestatuta eraso matxistak abildua ueu.eus. Bueno, agurtzan eskola berri eta Usurbileko alkateari hitza emango diot, benetan eskertuta deni hurbildu izana, oparoa izan dadila saioa, planteatzen dugun bezala, gogoeta eta hausnarketa gune bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitor, eta egunon, eta ezer baino lehen, ongi etorriak aurtengo jakin jardunalditara. Aitorrek aipatu duen bezala, ibilbide luzea du dagoeneko UEU jakin eta Usurbilgo udalaren arteko elkarlanak, eta aurreko urtetako esperientzia bikainen hildotik, aurten ere ilusioz heldu diogu aurtengo jakin jardunaldiei, eta urtero egiten dut, eta aurten ere egingo dut, abagune hau benetan nik ere aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko UEU-ri eta jakini. Izan ere, oso, Aitorrek esan duen bezala, oso erosoa da elkarlan honetan aritzea, oso erraza da elkarlan honetan aritzea, eta batez ere oso gustagarria, eta nik urtero asko ikasten dut, eta beraz, mi esker, benetan elkarlan emankor eta aberatsa delako, ez? Eta esan beharrik ez dago, guretzat, Usurbilgo udalarentzat, luxu bat dela, bi egunez bada ere, herri unibertsitate baten topagune izatea gure herria. Izan ere, gisa honetako topaketak beharrezkoak ditugu, elkarrekin pentsatzen jartzen gaituztelako, eta herrigintzan, udalgintzan, edota herri eraikuntzan ari garen eragileok, uste dut, behar ditugula alakoak, gure eguneroko erritmo zoro hortan geratu, demora hartu, patxadaz aritu, pentsatzen aritu, eta batez ere elkarrekin aritzeko aukera ematen digulako jardunaldi honek. Ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izan nahi zuen Usurbilek, eta horretarako eskaini genuen gure plaza, eskaini genuen gure herria, eta esango nuke, Usurbilgo hitzordu honek lortu duela edo hartu duela lekutxo bat euskal kulturaren agendan, eta jarri dugula orratz txiki bat herri kulturaren mapan, ez? Eta esango nuke, gaurko argazkia badela horren adierazle, badela horren erakusgarri, izan ere, Aitorrek esan duen bezala, ere oso pozik gaude ikusita aurtengo jardunaldiek izan duten harrerarekin, eta are ikusita zenbat lagun hurbildu zareten, etorri zareten Euskal Herriko bazter ezberdinetatik. Eta beraz, nahiko genuke nola ez, zuek ere Usurbilen eroso sentitzea eta gustora sentitzea, azken batean nahiko genukelako gure herria zuen etxe ere izatea. Bi eguneko jarduna dugu aurretik, gela zoragarri honetan, Hartzabalen,
uste bero pasako deula, baina, bueno, seguru gaude, patxada, sosegua, batez ere lagun giro lasaia, berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula gure artean. Izan ere, mamia ez da faltako, aurtengoan ere, mamitsu eta emankor datozelako jardunaldiok, goiburuak berak eta egitarauak berak ere iradokitzen digutenez. Kooperatibismo eraldatzaileaz jardungo dugu, ekonomia soziala eta proiektu publiko komunitario kooperatiboak ardatz harturik. Askotan esaten da garai konplexuak eta aldakorrak bizi ditugula, eta nahiko onartua daola esango nuke, erroka konplexu horiei erantzuteko dagoeneko ez digutela balio iraganeko errezetek, eta administrazioak ezinbestekoa duela bestelako eragile pribatu zein komunitarioekin lankidetzan aritzea. Eta zentzu horretan, esango nuke azken aldietan, loratzen ari dela gizarte erronka berri hauei erantzuteko asmoz, narratiba berrietan oinarritutako elkarlan publiko komunitarioan ondutako proiektuak, eta horiei bide emateko asmoz, horiei bide emateko xedez, zoru eta elkarlan marko berriak ari direla sortzen han hemenka. Usurbildik, arretaz begiratzen diegu eredu hoiei, guretzat ere proiektu inspiratzaileak direlako, eta guk ere egiteko modu berri horietan sakondu nahiko dugulako martxan ditugun proiektu ezberdinetan. Esate baterako, jardunaldi hauetan aukera izango dugu, Agina auzoan tokiko garapena sustatzeko helburuz lantzen ari garen proiektu kolaboratiboa ezagutzeko. Beraz, gu ere ikastera gatoz, Euskal Herriaren luze zabalean martxan dauden proiektu kolaboratibo ezberdinak ezagutzera gatoz, eta albada, sare bat osatzera, elkarren handik ikasiz, eta Aitorrek aipatu duen atxotitza ardatza harturiz, elkarra harturik segurazki bidea errazagoa izango dela denontzako. Beraz, bada mamia, bada zer hausnartua, bada zer hitzegina, eta esandakoa gogoz nator, eta gozatu zuek ere guk bezain beste, beraz, ongi etorriak Usurbilera. Bueno, oso ondo, niri tokatzen zait, jakinen izenean hitz egitea, eta hasiko naiz eskerrak ematen eta elkarlana gora aipatzen, ez bakarrik gaizki geratuko ginatekelako, aipatuko ez bagenu. Benetan, siniste dugu elkarlan honetan, bai Usurbilgo udalakin eta bai UEurekin urte luzetako elkarlana daolako, eta beti erresa eta emankorra izan dalako. 11. jakin jardunaldia da hau, Usurbilen jarri ginenetik 9. Beraz, hurrengo urtean urte borobila izango dugu, seguru aurtengoa bezain mamitsua etorriko gala. Elkarlana aipatu dut, ohiko lankideekin, esango dugu, eskerrak UEu eta Usurbili, eskerrak berriari ere streamingagatik, eta aurten justu elkarlan hori zabaldu dugu beste bi elkartetara, bai gaiagatik eta baita hurbiltasunagatik ere olatuko eta UEzi aritu direlako, UEzi lanki aritu direlako jardunaldi honen antolakuntzan. Orduan hoiei ere esker bana, bereziki Binat eta Arianeri, eta baita Mikel eta Leireri ere gero egunean zehar gaur eta bihar laguntzen arituko direlako maien dinamizazioan eta bar. Gaira sartuz edo kokapen txiki bat emanez, saiatuko naiz azkarra izaten, baina mamia aurkeztu nahi dugu. Kooperatibismo bat komunitateari begira lurraldetako beharrai erantzuteko ereduak zabaltzen jarri genion izenburua ikastaro jardunaldi honi, eta egia esan berez kooperatibismoa ez da berria ez Euskal Herrian, ez jakinen, ez da jardunaldi hauetan ere, ze 9 jardunaldi hauetan zehar edozein gai jorratzen genuela ere, ia beti ateratzen zen esperientzia kooperatibo bat, izan energia komunitateetan, izan zaintza ekosistemari begira, kultura zaritu garenean ere atera dira hainbat eredu,
krisi ekosozialaz. Esan nahi duguna da, eredu kooperatiboa badela jakinen hemen atera den eredua, eta gaur plaza eman nahi izan badiogu, haren potentziala zohartuta geundelako del. Ez jakin jardunaldietan bakarrik, gure aldizkari eta liburuetan ere badago arrastoa, eta ikuste badituzue jakin aldizkariak hamarkadarago dago kooperatibismoari buruzko artikuloren bat edo aipu mamitsuren bat, eta gero bitxikeri bezala, baina jarriko ditu kanpoan 1972ko monografiko bat jakinek atera zuena kooperatibismoaz. Ikusteko, 50 justu 53 urte, UEUko jardunaldiak eta hasi ziren urte berekoa da. Beraz, irismen luzeko gaia izan dela eta aldaketei egokitzeko moduko eredua sortu dela kooperatibismo eraldatzaile honen zentzuan. Hori izan da, zer dakarkigun berria jardunaldi honetan, antolakuntzan hasi ginenean, nabaritzen genuen azken urtetan bizi berritzen ari dela enpresa antolamendutik harago kooperatibismoa errealitatea eraldatzeko mugimendu gisa aldarrikatzen duen diskurtsoa. Eredu kooperatiboa baliatu nahi duena lan harremanak, harreman sozialak eta ekonomikoak merkantilizaziotik harago antolatzeko. Eta hori da, egin nahi genuen galdera beraz. Zer eskaini dezakeen kooperatibismoak gaur egungo Euskal Herrian gizarte harremanak merkantilizaziotik harago egituratzeko bidean. Ze ekarpen auzoetako, herrietako, lurraldetako ekonomiak herritarrei beharrei erantzuteko moduan antolatzerakoa. Esan dut, zentzu horretan gero eta gehiago direla eredu publiko kooperatiboa entxeatzen ari diren proiektu eraldatzaileak, batzuk jaso ditugula azken urte hauetan, herri kooperatibak, energia komunitateak, zaintza ekosistemak, elikadura burujabetza bultzatzen dutenak, baina gero eta gehiago entzute horrek berarekin dakar kontzeptua lausotzeko arriskua ere. Kontzeptua lausotzeko arriskua adibidez, ezer esan nahi ez izateraino zabalduta kolaborazio publiko komunitario izendapen hori. Edo, herri ekimenetik eta gizarte mugimenduetatik datozen proiektuak eta irabazien bila sortutakoak pribatuaren zaku berberean sartzeko arriskua ere. Horiek dira aipatu daitezkeen bi, badaude arrisku erronka desberdinak gaurko eta biharko saioetan aletuz joango garena. Orduan, gogoeta horiekin, betiko galdera berriak planteatzen genituen. Zeintzuk diren auzi publikoak eta zeintzuk pribatuak, eta hoien aurrean ze erantzun eman behar duten edo eman dezaketen herri ekimenetako proiektuek edo instituzio publikoek. Nola ulertu behar diren arlo eta interes publikoak eta pribatuak, bai politikoki, baina baita maila juridiko administratibo teknikoan ere, korapilo dexente sortzen direlako ulerkera horiekin, eta Euskal Herria 3 esparru administratibotan banatuta egoteak abantailarik balu, horietako bat da zailtasun eta korapilo tekniko horiek erlatiboak direla ohartzen laguntzen digutela. Hegoaldean ezinezkoa dirudiena iparraldean posible delako, beste aldera, hegoaldearen alde batean posible dena bestean oso zail ikusten delako. Hor badaude teknikoak izendatu ditugun, baina berez politikoak eta batzutan frenu handiak izan daitezkeen zailtasun batzuk eta hoiei ere heldu nahi diegu. Hortaz, jardunaldiak kooperatibismo eraldatzaileaz eta egitasmo publiko komunitario kooperatiboez gogoeta egin nahi du, halaren pentsamendu oinarriez, nola Euskal Herriko zenbait praktikak eskaintzen dituzten eredu eta irakaspenez. Horretarako izango ditugu hitzaldiak, gaur goizean zehar, mahai inguruak ere bai, eta Euskal Herriko hainbat eremu eta arlotako esperientzia kooperatiboen aurkezpenak ere. Horrekin batera, jardunaldiaren helburuetako bat bada jendea elkartu eta elkarrengandik ikasteko aukera izatea ere, eta hor jarri dugu biharko esperientzia truke azokaren esperientzia, ze antolakuntza esperientzia izan da, eta, nik uste emankorra izango dela, 15 kooperatiba desberdin batu, elkarrekin
gauza komentatu eta elkarrengandik ikasteko aukera hori eman ahal izatea. Hori biharkoaren aurrerapena, gaurko egitarauaz ohar batzuk enaiz joango bana azaltzen, etorriala kontatuko dugulako zeri buruz hitz egingo duten hizlariek, baina, badakizue, goizean zehar hitzaldiak izango ditugu, eta bakoitzaren amaieran tartetxo bat utziko dugu galderetarako, beraz, animatzen zaituztegu galderak egitera eta parte hartzera. Inor lotxatirik egongo balitz, gero kaferako tartea ere egongo da hizketan jarraitzeko, lehenengo bi hitzaldien ostean, eta kafe tartea hemen beran izango da Hartzabaleko terrazan. Bazkaltzeko izena eman duzuenok ere, terraza horretan bertan bazkalduko dugu, eguerdian, eta arratsaldean izango genuke mahai inguru bat, aipatutako korapilo tekniko administratibo hiei buruzkoa, eta gero saio parte hartzaile bat, non berriro ere emango zaizuen aukera, zuen esperientziatik, zuen impresioetatik, zuen arrastoa uzteko, zuen kezka partekatzeko, eta partekatu bakarrik ez, jasotzeko modua ere eskainiko dugu, gero asmoa daukagulako, hor bildutako ekarpenekin, jakin aldizkarian, atal berezi bat egiteko. Hoiek denak, gaurko egitarauari buruzko harrak, honekin agurtuko ditut lankideak, Aitor eta Agurtzane. Eta, deituko diot Anari, Ana Gabrieli, etorri dadin, eta prestatzen dugun bitartean Anaren aurkezpena eta esango dizuet, Anak katalanez egingo duela bere hitzartzea, jakinen nahiko ohituta gaude, katalanarekiko belarri prest izatea, nahiko ondo ulertzen da katalana, hala ere norbaitek nahiko balu itzulpen zerbitzua dago, eta hartu dezakezue horratzean aparailua. 30 bat daude, denentzako ez da iristen, baina nahi duena gerturatu deila, utzi dezala bere nortasunagiria, eta emango zaio aparailua. Ondo ikusten da? Hola, buen día. Egunon, ya, me quedo ahí. Dice, os advierto que va a hablar en catalán, tipo amenaza, no? En aquests temps en els que sembla que les llengües són una amenaça una riquesa, per tant, vull començar agraint a l'organització la possibilitat de fer una conferència en català antolatzaileei katalanez hitz egin ahal izatea. Ez nago oso ohituta nago oro har euskaraz ez dakigunok frantsesez edo gaztelaniaz komunikatzen herrialdean, eta orain euskaldun guztiekin katalanez egingo dugu. Bai, antolatzaileei esker katalanez egin dezakegu, saiatuko naiz oso azkarrez joaten, interpretei mila esker eta haien lana ez zailtzeko. Eta benetan erronka bat da hausnarketa hauek zuekin partekatzea, izan ere tradizio kooperatibo
zaharrak ditugu bi herrialdeok aspalditik datoz, baina zentzu batean ezberdinak dira bi herrialdetan gaudelako. Eta noski ezberdin eraiki ditugulako. Erronka bat da gainera, gela honetan hainbat kide ditugunalako kooperatibaren realitatea ondo ezagutzen dutenak. Eta baliteke beste batzuek hain ondo ez ezagutzea. Beraz, esango dituen gauza batzuk agerikoak izango dira ezagunak batzuentzat, baina beste batzuentzat ez horren beste. Ikusi duzue izenburua dela lurraldeko kooperatibismoa Katalunian. Batzuetan hitzak labur geldatzen zaizkigu, esan nahi dugun hori guztia islatzeko edo biltzeko. Esan genezake kooperatibismo arrelat al territori, cooperativisme transformador, emancipador, comunitari, tot això anirà sortint, però quedem-nos amb el títol Cooperativisme territorial a Catalunya per començar. I també perquè parlarem d'una part del territori dels Països Catalans. No portem una radiografia del cooperativisme als Països Catalans, parlarem només de Catalunya, també perquè ho farem des de la perspectiva de la política pública. Katalunia Zentraletik gatozela eta hemen nire kidea eta biok erdialdeko Kataluniatik gatoz, baina ez du erdialdetasun bokazio handirik, ez gara hiriburua, baina erdialdean gaude eta horregatik deitzen zaigu Katalunia erdialdekoa. Hantxe egiten dugu lan eta Ateneo kooperatiboen sare parte gara. Katalunia osoan daude gainera, erakunde kooperatibo hauek. Ni ez naiz ordea administrazio publikoa. Naiz eta Ateneo kooperatibok administrazio publikotik dirua jasotzen duen, ez gara administrazio publikoa eta ez gara generalitatearen parte eta horren bestez ez dugu txiki defendatuko zerak egiten duena, generalitateak egiten duena, baina aipatuko ditugu behintzat generalitateko politikak. Gainera, emakumeok askotan barkamen askatzen dugu, esaten eta egiten dugun gauzengatik, baina ohartarazi nahi zaituztet, ziurrenik ni ez naizela kooperatibismoan Katalunian esperientzia handiena duen pertsona. Izan ere, kide askok urte askoz gehiago eman dituzte kooperatibismoan, nik baino niri bizitzak ni eraman nau beste bide batzuetatik, lan arloan eta orain gutxi sartu naiz kooperatibismoaren munduan. Esan dudan moduan, dena den, tradizio luzea dauka kooperatibismoak Katalunian. Hau da, nire aitona-amonak kooperatibistak ziren, eta nire aitonak frankismo osoan kooperatibarako tituluak eta agiriak gorde zituen. Alderdiak eta sindikatuak bezala oinarrizko erakundeak izan dira. Horregatik, ez naiz alderdi akademikotik ari, baizik eta alderdi militantetik. Alderdi ikuspegi militante ireki batetik. Ez dakit akademian ere objektibotasun handirik badagoen, baina akademiak agian ahalegin handixeago egiten du, eta nik ez dut horren beste egingo ahalegin hori objektibotasunaren alde. Eskartu nahi diet Olatu Kopi, eskartu nahi diot unibertsitateko kidei, izan ere sekulako trukea sortu da, aukera ematen dugunak gaur egun hemen egoteko, izan ere kooperatibismoa sarea da, eta nazioarteko sarea ere bai, noski. Aurkezpenean esan dugu hausnarketarako espazio bat dela, eta arnasgune bat ere bai,
Izan ere Katalunian 36 gradoan gaude eta benetan hemen arnasa apur bat hartu dezakegu, baina hausnargunea da, hausnarketa gunea eta saretze gune bat ere bai. Izan ere erronkak, naiz eta herrialdeak eta tradizioak ezberdinak diren, erronkak partekatuak dira. Olatu kopeko kideek esaten zuten, ez zekitela ondo nola sortu dispositibo juridikoak haien ekimenak bultzatzeko eta babesteko. Esparru juridiko ezberdinak ditugu, baina egitura mentalak malgutu behar dira, bereziki zuzenbideaz ari garenean, askotan ezinezkoa dirudien lana dena. Askotan sektore eta enpresa askotan errelebo bat behar da, eta agian kooperatibismoa erreleboaren erronkari erantzun emateko modu bat izan daiteke, eta horretan ere elkarrekin egin dezakegu lan. Beraz, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta espero dut gaurtik arago duen elkarlan baten parte izango dela gaurkoa. Ideia da labur-laburra azaltzea nondik datorren Kataluniako kooperatibismoa eta Kataluniako ekonomia sozialerako hurbilketa txiki bat egitea lau zifra, alegia ezinbesteko zifrak, testu ingurua emateko. Gero, Ateneu kooperatibo deritzen horien funtzionamentua azalduko dizuet, dispositibo horren mugak ere bai, eta gero dirulaguntza publiko bati esker lortutako ekimen bat aurkeztuko dizuegu Kasaletan eta Ateneuetan lan egiteko aukera eman diguna Kataluniako ezker independentistaren mugimendu hauei laguntzeko aukera eman diguena. Izan ere, esperientzia interesgarria da, diru laguntza publikoak eta errealitate komunitario antolatu eta militantearekin bateratzen dituena. Etorkizuneko desafio erronka eta apustuak ere aurkeztuko ditugu eta bukaerarako elkarrizketarako tartetxo bat ere utziko dugu. Hasteko bideo txiki batekin hasi nahiko nuke. Oso polita iruditzen zait, katalanez dago, nik uste azpitituluak jarri ditzakegula. Som memòria llaurada pels treballs i pels esforços col·lectius dels homes i les dones que ens han precedit. Som memòria feta de les pioneres cooperatives obreres que alimentaven barris i pobles i en col·lectivitzaven els excedents, de cooperatives farmacèutiques i de mútues sanitàries que brindaven salut a les classes populars, de cooperatives d'habitatge o de crèdit o d'aigua, dels pòsits marítims on els pescadors mancomunaven les eines de treball, dels cellers, molins i farineres de les cooperatives del camp, que transformaven i distribuïen les collites. La nostra és una memòria dels braços entrellaçats en les històriques cooperatives de producció i treball, que fabricaven rajoles i vidre, feien arts gràfiques i confecció tèxtil, elaboraven pa i xocolata, creaven el món. Les cooperatives són riquesa arrelada a la memòria i, sobretot, són riquesa arrelada al present, quan una realitat plena de reptes posa en valor el nostre bagatge i esdevenim un pilar sòlid on refermar l'economia dels cooperatiu, que articula necessitats de la gent treballadora del país, que en fa possible els desitjos i somnis, que contribueix a forjar la pròpia identitat popular catalana. Som presents en tots els trams de l'activitat econòmica, en la producció, en la distribució, en els serveis. Naixem i ens consolidem en tots els sectors. De l'atenció a les persones a les energies renovables, de la comunicació a la cultura, de la indústria tecnològica a la restauració, de l'agroecologia a la formació.
Som empreses de propietat col·lectiva i gestió democràtica, basades en principis de responsabilitat social. Aportem benestar a les persones sòcies i a l'entorn. Vivim un moment favorable a les cooperatives. Són temps de fer-ho millor. Són temps de ser protagonistes de l'activitat econòmica. Promovem la participació social i l'ocupació estable. Incentivem la vinculació amb les comunitats locals. Som memòria i futur. Som proximitat i som potència. Som escola de gestió econòmica amb compromís social. Al municipi, a la comarca i al país apostem per un desenvolupament socioeconòmic local, vivible, viable i equitatiu. Les cooperatives som riquesa arrelada al territori. És bonic. Oso polita ez da. Hemen hasi nahiko nuke. Lan hau Kataluniako lan kooperatiben federazioak egin zuelako duela 10 urte. Eta hasteko eta bukatzeko esaten du lurraldean errotutako kooperatibismo bat dela. Eta oso egokia zen gaurko aurkezpen hau hasteko nire ustez. 4 zifra labur gaurko egoera islatzeko. Oso urrun gaude Hogeita hamarreko hamarkadan langile klasean hain hegemonikoa zen kooperatibismo horretatik, baina hala eta guztiz ere ez da memoria kooperatibista deseginarazi, ez da praktika ere. 7.400 erakunde daude, 7.400 erakunde kooperatibo, 152.000 langiletik gora dira, eta 4.752 dira 2024 kooperatibak. Aurrekoak ekonomia sozialeko erakundeak ziren eta 4.752 kooperatibak dira. Badago ikusten dugu 8.000 milioi eurotik gorako fakturazio volumena dutela, eta hemen akats bat dago 2014tik 2024 10 urtean, 10,8% handitu da ekonomia sozialeko okupazio tasa. Zifra horiek noski bere horretan oso onak dirudite, baina enpresa guztien ehuneko oso txikia da kooperatibena, oso simbolikoa da oraindik. 3%, 6% dira lanpostuak eta barne produktu gordinaren 8% hartzen dute. Ez daude guztiz eguneratuta, barometroa 2024koa delako, baina realitatea hortxe daukagu. Esango nuke, zifrako oso ondo daudela, ekonomia sozial eraldatzailea osasun honean dagoela esango nuke, baina asko falta zaigu. Lan asko daukagu, hasteko, baina hortxe gaude existitzen gara, eta gaur egun ez da gutxi. Ekonomia sozialak politika publiko bat dauka, eta hori ez mamitzeko gaur egun ekonomia sozial eta solidarioaren eta kooperatibismoaren zuzendaritza orokor nagusia dago ekonomia sailean, ekonomia eta lan sailean, generalitatean. Eta azken urteotan ikus daitekeenez aurrekontua ere izugarri handitu zaio. 170 baino gehiago ematen zaio ekonomia sozial eraldatzaileari, eta programa ugari bideratu ditu 2017tik ona. Batzuk oso garrantzitsuak dira, eta gero itzingo dugu adibide honetaz, baina horietako batzuk dira singular izeneko proiektuak. Urte horietan 500 proiektu baino gehiago zeratu dira, finantzatu dira,
1.931 entitate lotu ditugu, 1.209 lanpostu sortu dira, eta 125 kooperatiba sortu dira. Horrazkeneko 10 urteotan, egiaztatu izan dugu baliabideak bideratzen direnean, emaitzak ere sortzen direla. Oro har hola izaten da, batez ere eskuartean dugun lan alor honetan. Zuzendariak zioen lehentasunetako bat zela ekonomia soziala pertsonentzako zaintzearen, trantsizio energetikoaren eta etxebizitzaren alorretara zabaltzea. Izan ere, erabat eremu estrategikoak dira, ez bakarrik subiranotzari dagokionez, baizik eta bizitzaren baldintza materialak asetzeari dagokionez. 2025 gainera urte oso garrantzitsua izango da. Izan ere, parlamentuan tramitean hasi da ekonomia sozial eta solidarioaren legea, eta dagoeneko gainditu du eztabaida, baina oraindik asko aldatu daiteke artikuluen edukia, baina datorren urte honetan parlamentuan ekonomia sozial eta solidarioaren gaia jorratuko da. Gainera, esan beharra dago, Katalunian ekonomia sozial eta solidarioaren aldeko udalerrien sarea daukagula, 74 udalerri biltzen dituena, eta Katalunian 947 udalerri dira. Oso zifra txikia, baina udalerri hauetako batzuk oso handiak dira, eta beraz populazioari dagokionez eragin handia dauka. Eta 51 eskualdeko kontseilu ere bilduta daude sare honetan. 2016-2017 hasi zen sare hau, garai hartan gauza asko gertatu zen ekonomia sozial eta solidarioaren alorrean, gero ikusiko dugunez, eta izan ere, ekonomia sozialaren Kataluniako elkarteak sare itxura hori hartu zuen, baina hirugarren sektoreko mahaia ere sortu zen edo antxe zegoen, kooperatibismoaren konfederazioa eta barrere antzeuden mailan. Hemen zenbait zehartzela da ikusteko politika publikoa badagoela Generalitatetik diru publikoarekin, baina gainera instituzio sare handi bat nagoela oso erratua, eta bere barnean biltzen dituena erakunde publikoak, instituzio eta administrazio tokikoak, lokalak, eta kooperatibismoaren beste zenbait eragile. Testuinguru horretan sortu ziren Ateneu kooperatiboak, eta diru laguntzaren deialdeko oinarriak aztertuz gero ikusiko dugu azalpen atalean dioela Ateneu kooperatiboek ekonomia eta enpresa sistema indartzeko parte izan behar dutela, harreman ekonomiko justu lurraldeari lotu eta egokiak sustatu behar dituztela, eta gakoak izango direla elkar laguntzako sareko lanerako eta sektore publiko eta komunitarioaren arteko elkarlanaren dinamiketan. Hauexek deialdian jasota daude, eta hortaz ez daude ideologia zehatz batetik ezarriak, baizik eta Generalitatearen politika publikotik bertatik. Ateneu kooperatiboek 4 helburu nagusi dituzte, hortxe dituzue zehaztuta, eta gaur lehen helburua azpimarratu nahiko nuke. Hau da, ezagutza sortzearena. Helburua ez da bakarrik dagoena zabaltzea, baizik eta ezagutza sortzea eta onartzea ziurrenik hausnarketa egin behar dugula eta esparru kontzeptualak sortu behar dugula eta gainera praktika eskola bihurtu behar dugula, pentsamendu eskola bihurtu behar dugula eta hausnarketarako leku ere bai. Helburu horrekin lotuta, dirua jasotzen da
prestakuntzarako, sorkuntzarako eta kooperatibak eta ekonomia sozialerako proiektuak sendotzeko. Institutuekin lan egiten da, baina prestakuntza ematen da gainera edo zein dispositibo edo erakunderekin alaskatzen baldin badu. Proiektuei bide laguntza eskaintzen zaie, ekonomia sozialaren alorrean garatu nahi badute, eta gero eta proiektu sendotze gehiago dago, izan ere zenbat gehiago garatu, orduan eta lan gehiago dauka, eta laguntza gehiago behar izaten dute sendotzeko edo dituzten krisiei aurre egiteko. Goiz osoa eman ahalko genuke gobernantzaren, lanaren, barne partaitzaren, merkatu berrien eta barren alorrak sakontzen. Baina hasieran esan duan bezala, Ateneur horien helburutako bat da sare lana eta lurraldean errotzea. Harremanean jartzen ditugu pertsonak, esperientziak eta abar lurraldea dinamizatzen laguntzako. 2016tik Ateneu kooperatiboen emaitzak honako hauek dira, 100.000 partaide baino gehiago ditugu egindako zeretan, jardueretan, 1.000 enpresa eta entitate baino gehiago sortu dira ekonomia soziala eta solidarioaren alorrean, 3.700 laneratze ditugu, 4.500 proiektutik gora zera jaso dute bide laguntza, eta 360 entitate daude implikatuta Ateneu kooperatibak posible egiteko. Guk entitate implikatu hauek sartzen ditugu orduak dispositibo osoa elikatzeko. Dispositiboa garatu egin da 2016tik eta gaur egun bulego tekniko bat daukagu sare guztirako. Eta zer da bulego tekniko bat? Gure kasuen bulego autogestionatu bat da, Ateneu kooperatibur horiekin lotutako erakundeena, eta pilotatze hori guztia, proiektu pilotu hori guztiak Ateneuetatik sortzen dira. Zuzendaritza nagusiarekin batera egin da lana, baina ez dira funtzionarioak esperientzia pilotu horiek sortzen dituztenak, baina haiekin elkarlanean egoten gara pilotatze hori guztia garatzeko. Dispositiboan ondo funtzionatzen ez duten gauza horiek eta jarraipen alorako betzeko elkarlanean aritzen gara, eta gero batzar edo asamblea handi bat dago, parte hartzen duten entitate guztiena, gainera talde motor bat ere bat dago, eta hainbat lan talde ere bai, gai ezberdinei dedikatuak. Ikus dezakegu Katalunia osoan gaudela, 14 Ateneu kooperatibo gaude. 5. da Katalunia erdialdea, handik gatoz gu. Baina garrantzitsuena da jakitea plan bera daukagula guztiok, baina ezberdin garatzen dela. Hauxe da oinarria, hau da diru laguntza publikoan helburu batu daude, adierazle batzuk, eta baina dispositiboa gauzatzea eta zurmengitzea lurraldera egokitzen da. 2. eta 5. artean, zenbaki horien artean, Aranden eta Katalunia zentralaren artean ezberdintasun handia daude, eta noski Bartzelona hiriarekin ezberdintasun gehiago ditugu, izan ere Bartzelonako errealitatek ez du, zerikusirik gainerakoen errealitatearekin. Egikaritzen programak ezberdinak dira, aurrekontuak lortutako emaitzen eta beharren arabera egokitzen dira,
Eta harremanetarako eta antolakuntzako esparru autonomo bat dago, bai barne mailan, bai lurraldeari dagokionez. Eta Ateneu bakoitzak ahal dituen harremanak mantentzen ditu edo nahi dituen harremanak mantentzen ditu. Els Ateneus cooperatius tenen un sentit polític en si mateix. Ateneu kooperatibu deritzenek badute zentzu politiko bat eta zuekin partekatu nahi dut. Dèiem a la introducció, més enllà de la mercantilització, Merkantilizaziotik harago doaz, hau da. a nivell econòmic, Dispositiboaren alderdi ekonomikotik eta haien bideragarritasunetik harago doa. Eta azpimarratu behar da, Ateneuak auto-antolakuntzan dihardutela eta administrazio publikoarekiko kariño guztiarekin ez baitut egiten horren aurkako dialogo edo diskurtso merkea. Badakigu askotan zailtasunak dituela administrazio publikoak esparru jakin batzuetara aldatzeko. Izan ere malgutasun txikia dauka eta batzuetan gurekin bat ez datozen printzipioak sustatzen dituela, errealitateari egokitzeko gaitasun gutxikoak. Eta horregatik autoantolakuntza horrek aukera eman diezaguke ezartzen dizkiguten adierazletatik harago joateko. Inork ez dugu esaten alde gauza batean edo bestean parte hartu behar ez dugunik. Gure eskualdeko adibidez, gure eskualdeko entitate antikapitalisten sarean parte hartu behar ez dugunik ez dugu inork esaten. Eta hori egitea, eta ez egitean dispositiboaren esparruaren barruan sartzen da. Lurraldearekiko errokuntza handia dago ere bai, herritarrak ahalmentzen ditugu, esaterako, eta espazio askotan, forotan eta zirkuloetan parte hartu ahal izatea ere gure ezaugarri bat da, hemen hasi esatera baterako, hausnarketarako parentesi batean gaude eta horri balio eman nahi diogu eta gainera funtsezkoa da praktika emantzipatoriorako, izan ere gainera baliabideak bideratzen ari dira sektore estrategikotara, esaterako energiara, esaterako etxebizitzara, baita oso proiektu eraldatzaileei ere. Eta horretarako beharrezkoak dira askotako jarduerak eta praktikak izatea. Eta hori beharrezkoa da batetik lurraldearen errealitatera egokitzeko eta bestetik ere gauzak eragiteko gerta daitezen bultzatzeko. Noski honek bere mugak izan baditu. Ni ez naiz zuzendaritza orokorreko ordezkaria eta horregatik ere adieraz ditzaket tresna honen mugak. Noski, apustu bat egiten dugu ekonomia sozialaren alde eta Katalunian ekonomia pluralaren aldeko apustua egiten dugu. Hori horrela hitzez hitz esaten dut. Eta beharrezkoa baldin bada ekonomia pluralaren baitan ekonomia sozialak aurrera egitea eta bizirik irautea, iruditzen zait horrek zailtasun handiak izango dituela eta beti eragingo duela ertzetan gertatuko den zerbait izatea, ez baita bateragarria izango eredu nagusiarekin zeinak ez baitu babesten bizitzaren jasangarritasuna eta iraunkortasuna. Ez badago egiturazko erantzun argi bat autozentratua izango dena zaila izango da ekonomia soziala edatzea eta hegemoniko izatera iristea. Eta ez badago apustu publiko bat erdigunean jarriko duena, eta honek noski gatazkak sortzen dizkigu, ez dugulako oso argi, eraz gauzak nola izan behar diren, orduan gure artean eztabaida pizten dira. Bidezko alda kooperatiba oain handia izatea eta jardunbide hauek izatea. Ez, kooperatiba txikiak izan behar direlako eta oso aurreratuak izan behar direlako zaintzein dagokienez.
Noski, proiektu guztia badira ekonomia sozialeko, baina zein da eredua, Mondragon edo beste bat izango da gure eredua. Eta ez dut eztabaidarik zabaldu nahi, hori esan da, baina bai bagaudela gure barne gatazka horietan murgilduta, egiturazko argitasun hori falta zaigulako. Bestalde ere administrazio publikoarekin solaskideak ugariak dira. Bai, ordezkaritza erakundeekin, administrazioekin, noski baditugu batetik mugimendu kooperatiboak, beren barne erabakiak hartzeko gaitasuna dutena, baina noski gero solaskide izateko horrek ahuldu egiten zaitu hainbat eragile garelako. Eta bestalde ere ez da identifikatzen ekonomia soziala behar materialak estaltzeko irtenbide gisa. Gipuzkoako irratian entzun dut pobrezia zifrak aipatzen zituztela, eta aipatzen zuten zenbat familia behar dituzten laguntza, babeseko laguntza sozialak, zenbat familia bizi diren laguntza horien mende, Caritasen datuak aipatzen zituzten, entzun dudan irratsaio horretan, eta iruditzen zait, herritar horiei galdetuko bagenie, ez luketela pentsatuko ekonomia sozialean euren beharrak asetzeko modu gisa. Ez da identifikatzen beharrak asetzeko neurri apropos gisa. Ez dugu horretan pentsatzen printzipioa, balioa, sentsibilitatea eta zeregin etikoa kontuan izan da iruditzen zait agian gure egiteoko bat izango litzatekeela hori hala dela jakinaraztea, ezagutzera ematea. Eta auzo mailan, herri mailan, lurralde mailan ezingo dugu ekonomia antolatu baldin eta ez badago bokazio militante bat. Eta honek ez du esan nahi alderdikeria ziokatu behar denik. Honek esan nahi du gure burua antolatzen badugu eta gure lanpostu duina sortzen baditugu eta beharrezkoa gainera lanaren beharran daudenentzat. Orduan lortuko dugu emantzipatzaileak izango diren eta eraldatzaileak izango diren antolakuntzak sortzea, baina horretarako militantzia hori behar dugu, jarrera militantzia, bokazio komunitarioa behar dugu. Honez gain, zuekin hitz egin nahi nuen Singular izeneko programa bat zertan den, eta badira diru laguntza lerro batzuk. Eta proiektu bereziei ematen zaizkie katalaneko izenak iradokitzen duen bezala, eta finantzatzen daira era askotako proiektuak, azterlanak, baina baita ere proiektuak egonkortzeko proiektuak. Ateneuen sareak bultzatzen du, 100% autokudeatuak dira Ateneu horiek, eta egiten dutena zera da, elkartu eta hala diru laguntzen lerro hau eskain dezakete. 2008an, 93 kasaltzen izan ziren, 80 eskualdetan, 8.000 bazkideko base soziala zuten, eta zaila da, neurtzea zenbat zale izaten dituzten, esperientzia autokudeatuek, baina estimazioen arabera 18.600 dira. Eta zeintzu dira helburua, batetik jarduera ekonomikoaren mapaketa bat egin ahal izatea, dagoeneko lanean ari diren proiektu horiei laguntza teknikoa ematea, izan ere baditugu hainbat proiektu, badaudenak Ateneu batean, liburuak saltzen, edo merchandising-a saltzen dute, herriko jaien antolakuntzan parte hartzen dute, hau da, jarduera ekonomiko bat dago, halako lokaletan, ondasunak trukatzen dira, baina ez dute halako aterki legalik, ez da? Eta egin nahi duguna da, jarduera horiek guztiak ere mapatu. Eta esan bezala babes teknikoa ere eskatzen dugu, proba pilotu batzuk eskaini ahal izateko, eta helburua da kooperatibak sortu ahal izatea, eta hornitzaile
partekatu horiekin lan egitea. Eta badakigu, hornitzaile berberak izan ditzakegula, adibidez, dugunean etxalde batean, edo ateneo batean, tabernaren bat, edo alako jarduera ekonomikoren bat. Beraz horrekin lan egiten dugu hornitzaile partekatu horiekin, eta horien kooperatibizazioa bilatuz, eta kudeaketa hobetuz. Zirkuitoak agian proposatuta, eta horrela proposatu genezake adibidez programazio kulturala bermatuko lukeen kooperatiba bat sortzea, bai? Eta zein da gure helburua? Batetik komunitatearen autookupazioa, hau da, bere enplegua, bere lana sortu ahal izatea, eta ez dezagun hori egin gizabanako gisa, baizik eta militantzia baliatzea proiektu emantzipatzaile horiek bultzatzeko, zeinak lurraldea aintzat izango duten, auzokoak aintzat izango dituzten, arrazismoari aurre egingo dion, guztiontzako bizitza duina bermatuko dituen. Halako proiektu emantzipatzaileen bitartez, pertsonentzako autookupazio hori sartuko genuke ikuspegi eraldatzaile eta militante batetik. Eta garrantzitsua da guretzat ere ikustea zer nolako aurrera pausoak ematen ari garen, subiranotasun energetikoa lortzeko, elikaduran subiranotasuna lortzeko ikusi genuen, adibidez pandemian edo itzalaldietan zer nolako umezurtz geratzen garen sistemak huts egiten duenean, eta noizean behin huts egiten du. Eta zer gertatzen da beti berdinen kalteetan gertatzen direla halakoak. Bestalde aurrera egin nahi dugu ere jabetza formula komunitarioetan, kooperatiboetan, ez bakarrik erabilera lagapenaren bitartez, baizik eta beste formula batzuk ere aztertuz. Eta horrela, agian sistemari busketatxoak kendu ahal izango dizkiogu, eta gaur irratian zuzen ere esaten zuten etxebizitzaren prezioa 3 egin dela, soldaten igoerarekin alderatuta, egoera guztiz jasanezina da, eta ekonomia sozialetik jabetza formula komunitarioak aztertu behar ditugula uste dugu. Eta baita ere, nazioarteko kooperatiben aliantzaren printzipioak izan nahi ditugu ardatz. Horrez gain, autohornidura izan nahi dugu ardatz, lehen sektorean babestuz, energiaren ekoizpenari helduz, eta bir lurraldetzeari helduz. Hau da, lurralden beharrak berriro aintzat hartu nahi ditugu, kontuan izan da horien izaera anitza. 300.000 euro inguruko aurrekontua dugu, eta kopuru hori 9 hilabetan gauzatu nahi dugu. Egikaritzen maila amaierara iristear da, eta ikusi duguna da ezinezkoa izan dela koordinazioa eta zabalkunda egitea baldin eta politika publikoa parte hartzen ez badu. Ikusi dugu ere beharrezkoa dela ezagutza sakona duten ateneon parte hartze izatea. Ederki ezagutzen dutelako euren errealitatea eta diru laguntza publikoen bitartez behar bezala egin dezakegulako aholkularitza teknikoko eta laguntzako lan hori. Proiektu hauek beharra dute ere ebaluazioak egiteko, ikusteko zer nolako aurrera pausoak egiten ari diren. Baina ematen ari garen urratsa positiboak direla esango nuke. Etorkizunera begirako erronka eta postu batzuk aipatu nahiko nituzke amaitzeko. Esan bezala, beharrezkoa da inor atzean
ez uztea, ezerratzean ez uztea, hau da proiektu integralak bultzatzea. Funtsezkoa da udalgintza oinarria izatea, errotuta egotea lurraldean. Udalgintzak zer esan nahi du? Udalgintzak esan nahi du lekuan matrize bat izateaz gain, ikuspegi orokor batekin lan egiteko gai ere bagarela. Udalgintzaren bitartez, udalean gertuko errealitate horretan esku har dezakegu, dela udaletatik, dela antolatutako errealitate komunitariotik, eta sinergiak egituratu behar ditugula, bultzatu behar ditugula. Udalgintza oinarria duen kooperatibismo horren eta administrazio maila goragokoen artean. Argi izan behar dugu ez garela lehiakideak, ez diogu ezerkendu nahi kudeaketa publikoari, sektore publikoa defendatzen dugulako. Eta argi dugu administrazio publikoak oztopa jartzen badizkigu, gu ikusezin egin nahi begitu, zailtasun handiak izango ditugula. Guk politika publikoen alde egingo dugu eta egiten dugu, eta eraginkortasun irizpideak erabiliz irtenbide publiko komunitarioak bultzatu baldin daitezke, horren alde egingo dugu. Eta hori lehenetsiko dugu sektore pribatuaren aurrean. Eta ezin dugu ere ez ahaztu oztopoak oztopo gure erantzukizuna dugula, eta ekonomia sozialetik, administrazio publikoetatik lankidetzan aritzeko gaitasuna dugula, bizitzeko oinarrizko behar horiek asetzeko, kooperatibak bultzatu behar ditugula, eta trebakuntzarik gabeko eta jatorria atzorritarreko pertsonak indargune izan daitezkela halakoak sortzeko. Eta bestetik aliantzak ere landu behar ditugula bestelako mugimendu sozialekin. Mugimendu sozial emantzipatzaileekin trantsizio honi aurrea hartu ahal izan diezaiegun trantsizioa iritsiko delako. Eta jarrai nezake erronka gehiago aipatuz, baina denbora gutxi dugunez, hemen utziko eta horrela solaserako tartea izango dugu. Se me escucha, ¿verdad? Muy bien, muchas gracias a Ana. Dauzkagu galderak edo iruzkinak egiteko, irekiko dugu aukera publikotik, hor iratik mikrofonoa gerturatuko dizue, esku altxa eta pasako zaizu. Kaixo, mila esker presentazioaren gatik, oso interesgarria izan da. Nik galdeitu nahi noiz eta zergatik Generalitatea interesatu zen kooperatiba edo ekonomia sozialaren gaian. Eta Generalitate barruan nor konkretuki bultzatu zuen guzti hau, eta nor legoke Generalitatearen barnean kontra edo agenda horren kontra. Faig una interpretació personal. Honen interpretazio pertsonal bat egingo dute, ni ez naizelako Generalitatearen ordezkaria, eta ez naizelako izan gobernuaren parte. Baina 2010-etik aurrera, 2008ko krisialditik aurrera, hurrengo hamarkada horretan, bazegoen sentsazioa, sistema huts egiten ari zela,
eta administrazio publikoak bere kasa ezin ziola aurre egin krisi zerizon horri, ezta? Krisialdiez hitz egiten zen. Behin eta berriz esaten ari gara, krisialdiak gertatzen ari direla, ziurrenik badira egiturazko disfuntzioak, ereduak dituenak, eta askotan esaten da areagotzen ari direla. 2008an izan genuen horren adibide bat, eta iruditzen zaite eztabaida sozial bat piztu zela ereduaren inguruan, garai hartan 2015ko legegintzaldian besteak beste sortu zen aukera praktika eraldatzaileak sortzeko aukera, eta soilik arlo ekonomikoan, Iruditzen zait, une horretan ere gertatzen ari zirela manifestaldi masiboak, oso izaera politiko zabalekoak, eta harrerarekin lotuta zegoen, eta bestelako harrera edo kudeaketa, ez zait termina gustatzen, baina kudeaketa bat eskatuz pertsona migratu horientzat. Immigrazioaren inguruan eztabaida oso biziri dago, gatazken kudeaketaren inguruan ere, nazioarteko gatazken kudeaketaren inguruan, eta administrazio publikoak ere apustu bat egin du ekonomia soziala baliabidez hornitzeko. Eta zergatik aipatzen dut immigrazioa edo nazioarteko gatazka, zergatik aipatzen ditut. Hau ez delako bakarrik gertatzen den zerbait, ez da gauzak testuinguruan ulertu behar ditugu. Lidergoa Eskerra Republikanak izan zuen bere garaian, gaur egun gobernuan pese dugu, zuzendari nagusia konvergentzia ilunuzenetik dator, eta agindua horrela egituratu zen, irakurri dizuet, politika berez ez aldatu, eta ez aldatu ere ez kontakizuna, ez da nola adierazten den, beraz, pentsatu nahi dugu edo espero dezakegu politika publiko hau geratzeko iritsi dela, eta Eskerra Republikana bultzatu zuelako, edo dena delako bultzatu zuelako, ez ageratuko, baizik eta ezinegon sozial bat helarazten zuelako, islatzen zuelako. Eta bagenekielako krisialdiaren aurrean bestelako formula batzuk behar genituela konponbide bat emateko. ¿Alguna otra pregunta, sí? Bueno, kaixo, eskerrik asko, Ana. Bi galdera, lehenengoa dauka pizkata harremana orain erantzun duzunarekin, pizkat esan duzu, baina hori esan duzu politika publiko horrek jarraitzen duela izaten nolabaiteko bermea, naiz eta kolore politikoa aldatu, nola lortzen da hori, ez? Nola lortzen da nolabait bermatzea edo blindatzea politika publiko hori bertan bera ez geratzeko kolore politikoa aldatzen denean. Eta bigarrena da, beste lurralde batzuetan agian Santz auzoa izan daiteke ezagunena, baina segurazki beste lurralde batzuetan ere gertatzen dela, kooperatibismoa lurralderatzeko proiektu, egitasmo, dispositibo edo subjektu ezberdinak daudela, adibidez, Ateneo azaldu duzuna, baina baita ere polo kooperatiboa edo espazioak kanbaio bezala, edo inkluso ekonomia sozial eraldatzailetik kanpo baino gertu egon daitezkeen garapen agentzia, tokiko garapen agentziak, nolakoa da eragile guztien hauen arteko harremana edo elkarlana, eta ea existitzen diren programa, dispositibo eta barren arteko bikoizketak, eta horiek nola kudeatzen diren. Respecte a la primera lehenengo galderari dagokionez, niri iruditzen zait trampa badela, ez badakizu ezin la blindatu, ez? Programa bat ezin duzu blindatu.
Baina iruditzen zaitein batean, ikasi dugu, ez, iruditzen zaite ezin dela ezer blindatu, ez da, pentsatzen zenuenean, ezin zela atzera bota murgiltze linguistikoa Katalunian ikastetxeetan, bai ikusi dugu atzera bota daitekela, ez da. Eta iruditzen zait, askotan pentsatu nahi duguna, baino gehiago atzera bota dezaketela, ez da. Eta horrekin beste hitzaldi bat egin genezake. Baina niri iruditzen zait politika publiko horren defentsaren alde egin dugunaren arabera izango dela, ez da? Ez badugu zer egiten ez oain beste blindatuko, baina artikulatzen badugu, aliantza sendoak egiten baditugu, tokiko administrazioekin, ordezkaritza erakundekin, orduan zailago izango da, blindatze hori haustea, eta buru belarri lan egiten badugu, eta benetan sinisten badugu horretan, orduan blindatzea lortuko dugula, ez? Baldin eta hori eratuta baldin badago. Eta nire iritziz, noski, iritsi daitezke guztiz suntsitzailea diren gobernuak, bai? Denan kazgora jarriko dutenak. Baina, eszenarioa hori ez baldin bada, edozein aritmetika izan da gobernuan parlamentuan, nire ustez, edatuta baldin badago, adostasun hori bazaila izango dela atzera botatzea, baina berriro diote, blindatuta, esango nuke ezer ezagoela blindatuta. Eta toki mailan ere badaude beste politika batzuk parte hartzen dutenak, eta hor eragileen artean harremanak aldatu egiten dira, lurraldez lurralde desberdinak dira. Gure eskualdean Bergada hiriburua, eta bertan mahai estrategiko bat dugu ekonomia sozialerako, eta bertan parte hartzen du ere Bergada eskualdeko garapen agentziak, diru laguntza arduratzen da, aholkularitza teknikoa, dinamizazioa egiten du. Duela urte betea zeinen prozesu horrekin lanean, lurraldeko hainbat erakunderekin beraz. Eskualde horretan esango nuke oso lan ona egiten ari direla. Badagoelako ere sentsibilitate politikoa eta teknikoa, eta ez direlako beldur, probak egitera osartzen direlako. Beste lurralde batzuetan tamalez errealitatea bestelakoa da. Bitxia bada ere, iruditzen zaie lehiakideak garela, lehiakide bitxi batzuk, ez ezagutza dagoelako, eta ez direlako ere ez beharra dina usartzen, eta hor guretzako zailagoa da. Eta egiten dutena da, benetako, ez bere indiziz, benetakoa den garapen ekonomiko horren alde, ez? Eta ekonomia soziala hor gera da deila hartzetan. Eta noski gure garrazia eta bertuten arabera eta gure erabakimenaren arabera harreman horiek alda daitezke, baina noski hori politika publikoaren egituraren mende ere badago. Eta badago gertutasun ideologiko handiko pertsona bat lehiakide gisa ikusten zaituena, edo zugandik urrunago dagoen pertsona bat zeinak apustu horren alde egiten baitu. Beraz, iruditzen zait politika publiko gehiagorekin, erabakimen struktural handiagorekin, guretzat gauzek hobera egiten dutela, baina guk aurrera egin behar dugula aliantza horiek indartzen, garatzen, eta askotan gertutasun ideologikoa duten horiei gogorarazi behar diegula, bereziki ezin dutela beste alde batera begiratu, eta praktika baterako hauen alde egin behar dutela. Tenemos tiempo para una última pregunta. Mila eskerra zure azalpenagatik, enbidi puntu bat ere ematen dezute gauza batzutan. Nik bi galdera ditut, bat esan dezu aurrekontua, Ateneuen aurrekontua, eta emaitzen baitan, parte batean, beharren baitan, baina emaitzen baitan ere bai, ze emaitza dira neurtzen direnak, alde batetik, eta beste alde batetik, galdetu nahi nizuke,
aurrekontu publikoaren inbertsio handi badago hor, ze mailatako autonomia, autofinantziazioa daukate Ateneuek? Pentsatzen dut desberdina izango dela Ateneuen baitan, eta baita kooperatiba desberdinen baitan, eta baino ez dakit horrelako gerturak eta bat egiterik izango bat zenu, eskertuko nizuke. Eskerrik asko. Un sindikalista que fa preguntes concretes... Un sindikalista bat galdera zehatzak egiten, mitinek egin gabe. Això és amb el que estem avaluant. Ebaluatzen duguna zera da parte hartzailea, sortutako enpresak, laneratzeak, eta laguntza orduak. Eta adierazle hauek betetzea zaila da askotan. Adibidez, laneratzeak neurtzeko. Nik pozpozik sortuko nituzke 300 urtean, baina ez dago soilik nire mende edo nire esku. Proiektu batzu denbora behar dute, heltzeko, garatzeko, eta gu adibidez kultura arloan bat proiektutan dihardugu laguntzaile, eta asko bazauden legezko arautze horretatik kanpo, eta horren kooperatiba gisa eratzen ari dira, musika taldeek orain kontratuak egiteko aukera izan dezaten laguntzen diegu, baina hor laneratze gisa baditugu 10 langile kooperatiba batean lanean ari dena, baina zaude lanaldi erdian, beraz hori ez da zenbatzen laneratze gisa. Eta horregatik esaten dut ez dela erraza adierazle hauekin betetzea. Adibidez laneratze gisa kontatzeko, lanaldi erdian egon batzarelako. Eta guk badugu erreserba bat, baditugu taulatxo batzuk, adierazleekin, ehunekoekin, eta hor daude hauek guztia jasota, parte hartzaileak, sortutako enpresak eta erakundeak, eta eta talde teknikoak egiten duena da jarraipen bat, eta ikusten du adierazlea betetzeko zenbat falta zaigun, batzuetan 5 bat izaten da, batzuetan 10 bat, eta ez dago baterako finantzaketa bat, finantzaketa bere osotasunean egiten da, eta zuk diru laguntza duzunean autozentratutako lanerako plana egiten duzu. Eta zer esan nahi dut honekin. Adibidez, 1200 laguntza ordu egin behar baditut urtean. Hori baita egin behar duguna, zenbat teknikari beharko ditut laguntza hori eman ahal izateko. Horretarako bideragarritasun plana daude, gobernantza antolaketa, sektoreko laguntza, eta hori guztiak kalkulatuta zehartzen dugu zenbat ordu behar ditugun laguntza horretarako edo prestakuntzarako. Parte hartzaile batzu beharko ditut, prestakuntza jarduera batzuetarako. Zenbat ordu jartzen ditudan prestatzaileentzat eskoletara joateko, eta dispositiboak antolatzen dira adierazleak betetzeko, eta diru laguntzak tarte ematen du horretarako, baina tarte ematen du ere bai, sentsibilizazio lan guztiak egiteko. Tartea daukagu sentsibilizazioaren barruan egin nahi duna egiteko, baina hor alderdi horretan ez dago finantzaketa bateraturik, ez dago kofinantziaziorik, osorik finantziatzen dugu. Kontinu. Bat eskatuko dizuet Anarentzat. Gracias. Moltes gràcies. Eta deituko diogu Nekoitz Etxezarretari. Nekoitz Etxeri aurretik aurkeztu egingo dut, ze barkamen askatu behar diotan ari hasi aurretik aurkeztu behar nuelako, eta ez didalako denborarik eman. Baina, espero guztiak ezagutuko duzuela Ana. Seguru asko Nekoitz ere ezagutuko duzue, baina esango dizuet
ekonomia eta enpresa zientzietan doktorea dela EHUtik, eta gizarte eta kultur antropologian lizentziatua. Gaur egun, EHUn bertan da irakasle eta ekonomia sozial eta solidarioko masterrare gizarte berrikuntzarekin, ekonomia sozial eta solidarioarekin eta gizarte ekintzailetzarekin lotutako gaiak lantzen ditu. Eta gaurkoan gonbidatu dugu kooperatibismo eraldatzailearen pentsamenduzko oinarriez aritzera. Beraz, zure da hitza Nekoitz. Eskerrik asko Aritz, egun ondan noi. Tokatzen dan bezala, eskerrak ematen hasi nahi nuke. Bai jardunaldia antolatu ez zuen pertsona eta eragile guztiei. Eskerrak eman nahi dute bai gonbidapenagatik. Netzako, plazerra baino, kasi ohore bat da hemen egotea, da benetan esaten dute, ez da konplitziati bakarrik. Plaza handi bat iruditzen zaitau, eta, pentsau dezuen horiek gu hona etorrita ekarpenen bat egin genezakela, alde batetik eskerrak eta beste aldetik, ardura puntu bate bai, ez? Hitzeiteaz aparte zehoz esan nahi bat, ez? Bale, aurkezpinik. Aurkezpena kargatzen duen bitarten. Nundik natorren esaten hasi nahi nuke, Gezki Euskal Herriko Unibertsitateko institutu bat da, gizarte ekonomia eta zuzenbide kooperatiboan espezializatua dana edo. Eta, gure bokazioa bada, ez dakit ikerketa kolaboratiboa edo ikerketa ekintza edo, pixkat sektoreko edo praktika errealekin lankidetzatik egitea ikerketa eta eragile sozioekonomikoekin elkarlanean ezagutze hori sortzeko bokazioa badaukagu, ez? Unibertsitateak ez digu gaitu bereziki animatzen pentsamendua sortzera eta ez gaitu bereziki animatzen ere errealidadea lurralde ikutzera eta orduan hor gabiltza. Pixkan eburuai presioak entzeatik eta zuen espektatibak doitze aldea ere hemen ez dezue pentsamenduaren oinarririk topatuko. Ekonomia sozial eraldatzailean eta baita ekonomia solidaren esaten da, hau sortzen doan ezagutza bat dela, dabilen pentsamendu bat, ustez pare-parera datorkiula, praktiketatik eraikitzen doan ezagutza bat da, eta pixka bat nik gaur ona ekarri nahi nuera pixkat horre hongo da, ez? Txandakatze bat izango da, aztertu ditugun zenbait praktiken interpretazio teoriko bat, saiatu harremantzea, manejatze ditugun marko teoriko batzukin da, hori izango da pixkat, egin nahi izango nuken harik eta burutakzioak pentsatuet deitzea. Tekit, adosta baten. Bai. Bizatitan egituratu eta aurkezpena, saiatuko naiz itzultzaileekin ana izan dan bezain erruki horra izaten, baina seguraski kosta bingo zaite, azkenerako. Gaia hola zetorren da, bizatitan bezala pentsatu deteitean ere aurkezpena, lehenengo parte baten komunitatea eta kooperatibak, eta bigarren parte baten kooperatibismo eraldatzailea saiatuko naiz interpretatzen edo harremantzen nagusiki bi pentsamendu korronte nagusirekin edo, alde batetik pentsamendu kooperatiboarekin da beste aldetik ekonomia solidarioarekin. Nik gaur hona ekarriko detena, zer dakardan, nagusiki egin ditugun lan batzuk ikerketa kolaboratibo marko konkretu baten barnean. Guk azkenengo 8 urtetan kofabrikaren barruan parte hartzen dugu Gezki institutu bezala, pentsatzet ezaguna izango zaizuela ekintzailetza sozial kooperatiboa sustatzeko dispositibo hau. Proiektu honetara bat egin genuen pixka bat ikerketa ikuspegitik edo, proiektua sendotzeko bokazioaz edo ez, proiektutik dispositibotik sortzen zijoa zen, ikerketa behar izanei erantzuteko nahi batekin edo. Eta
uste dut hor jungeala pixka bat sendotzen gure ekarpenak. Horre hon diteke segurazki olatu kopek gorpuzten du gaur egun kooperatibismo eraldatzaileaz ezagutzen deuna, bai, sare bezala, eta hortik itzeingo dendik, baina baita ere hasieratik aitortu nahi nuke, olatu kopetik aparte badaola kooperatibismo eraldatzailea Euskal Herrin, bai? Eta beste zenbait eragile ere ari diela, esfortzu sendoak egiten eta oso prozesu interesanteak egiten kooperatibismoa bizi berritzetik edo kooperatibismoa lerro eraldatzaile baten kokatzetik, ez? Bueno. Bai. Esan da bezala, bi partetan, komunitatea eta kooperatibak. Honek pixkat erantzuten dio, azkenengo urte honetan, Bordeleko Unibertsitateakin lankidetza berri bat ireki deu, Xabier Itzaina ikertzailearekin, eta Xabierrek eta bere taldeak, pixkat modua mandigute, ezagutza hauek bestelako esparru batzutara eramateko, ez? Ikuspegi soziologiko edo antropologikoa, hor ikasten nahi gea, ez dira gure ezagutza esparruak. Baina, pixka bat gaiaren kokapena egiteko, hortik, kolaborazio marko horretan ikasten nahi gean gauza batzuk ekarri nahi nituen lehenengo mai gainera, gaia kokatze aldea, ez? Idea nagusi bat trasladatzeko, komunitatea eta kooperatibaren arteko harreman hau aztertzea ez da gai berria, baina oain badirudi asko berraktibatu da ikuspegi badala, ez? Kasi hitz fetitxea ez alda bihurtzen nahi komunitatea, ez? Danak ibiltzen deu, oso maz ibiltzen deu, oso modu orokortuan ibiltzen deu, zerbait desiragarria bezala egiten zaigu, aitortzen diogu balio simboliko bat, aitortzen diogu nolabaiteko atxikipen bat, oain bakarrik faltako litzeuki definitzea zeri buruz. Egean, ez? Ez tala gai berria, usteet, utopia kooperatiboa edo proiektu kooperatiboa bera sortzen dela olako momentu historiko baten, ez? Zygmunt Baumanek, 2006an usteet kokatzen zula komunitatearen hurbilketa da, ziurtasun bila mundu oldarkor batean, ez? Komunitatea ziurtasun espazio moduan bilatzen dugu ziurgabetasun kontestu batean murgilduta gaudenean. Eta lehenengo mugimendu kooperatiboak, lehenengo proposamen kooperatiboak, sozialista utopikoen eskutik nagusiki martxan jartzen diren lehenengo esperientzia kooperatibo horiek ere, kontestu konkretu baten sortzen dira, bai? Jatorrizko metatzea edo deitu izan da hortan, hor prozesu sozial oso konplexuak gurutzatzen juten dira, bai? Laborarien proletarizazioa alde batetik bai, lur komunalen ezitzea ere bai, Silvia Federici gero hemen berrikusketa oso interesgarria egiten du komunen ezitzetik, bai? Kapitalismoaren bilakaerea komunen ezitzetik eta sorgine iza ere ulertu behar izatea kapitalismoa garatu badal izateko ezinbesteko prozesu bat bezala, bai? Ezitzen dira lurrak, baina ezitzen dira emakumeak, emakumeen ezagutzak, emakumeen gorputzak, ez? Estatuaren kontrola, emakumeen ezagutza eta gorputzekiko, ez? Bueno, momentu horretan jartzen da utopia sozialista bat, sozialismo utopiko bat martxan, alternatiba kooperatiboa proposatuko duna, ez? Hori mundu mailan. Gure herrira etorrita, hau oso estudiauta da hori bai, 19. mendea maieran dauden bulkadak, baita ere, matrizia ideologiko ezberdinei erantzun ahal izan zietela, gutxienez 3 izan zitezken kooperatibismoaren sustatzaile ziren ideologia nagusiak, ez? Sozialismoa alde batetik, kristautasuna beste aldetik, eta abertzaletasunare bai, ez? Horrek mundu mailan gertatzen diren prozesu horiek gurean badaukate traslazio konkretu bat, ez? Gaur egun, komunitatea berraktibatzen da alternatiba gisa, eta segurazki gaur egun dauzkaun helduleku teorikoak beste batzuk dira, eta pixkat horra iritsi nahi nuken ere aurkezpenean. Bai? Bueno, bai. Zergatik orain alternatiba komunitaria honen beharra? Imposiblea zait nire tarte honetan egitea, Joseba Azkarragak esaten zuen minen inventario hori, zenbat krisi pasatzen zaizkigu, pila bat, eta gurutzatuak. Ezin nahi zoitan sartu.
ez? Baina bai eman nahi nuke pizka bat, perspektiba polangiar bat, ez? Polangik nola aztertuko luke momentua, ba. Polangiren analizitik esan genezake, orain bizi dugun ziurgabetasun egoera hau dala, azkeneko 50 urtetan egondan kapitalismoaren gobernu neoliberalak azkartu ditun krisi batzun ondorio, bai? Merkatu edo merkantilizazio, guztizko merkantilizazio prozesu batek azkartu ditu krisi asko, elkarri lotuak, eta puntu honta iristen geha. Orduan, pixka distopikoa ematen du, hemendikan aurrerako alternatibak ere, merkatuaren bidez antolatu ahal izango ditugula pentsatzeak, bai? Eta uste, Polanjik bigarren klabe bat ematen dula, eta bere aurreko mendeko obran ere oso momentu antzeko batean zegoen. Merkatu ekonomiak sortutako komunitatearen haustura horren aurrean ikusten zituen bi mugimendu bikoitza, gizarteak bere burua babesteko baliatu ditzake alternatiba autoritarioak edo alternatiba emantzipatzaileak. Eta uste momentu hortan gaudela. Eta uste alternatiba autoritarioa hegemoniazko posizio bat lortzen da bilela mundu mailan eta hemen ere ez gaudela marko horretatik salbu, ez? Orduan, guri dagokio pixkat gizarte babeserako mekanismo horiek planteamendu emantzipatzaileetatik planteatu alizatea, ez? Pixkat hartuko nikek. Bueno, hain ez iristen diapositiba honta, Diapositibai gabe nahi nuen aurkezpena, oso irautzaile eriutzen zitzean, azkenen ez nahiz atrabidu. Baina irudi batzu bakarri dira, oso gauza gutxi topatuko ez. Komunitatea eta kooperatibaren arteko harreman hau. Bi norantzatako harremana da. Eta ez nuke modu dikotomikoan planteatunan, gehiago planteatu nahi nuke dialektikoan, zer esan nahi dut. Askok interpretatu izan dute kooperatibismoak behar dula aurretik nolabaiteko ehun komunitario bat. Orduan, kooperatibismoa izango litzateke komunitatearen ekstensio logiko edo organiko bat. Komunitate bat existitzen denez, eta lotura komunitarioiek hor daudenez, kooperatiba da momentu konkretu baten komunitate horrek hartu dezaken forma. Jokin Bergara hemen dago, abisatzea izut, bigarren aldiz ere erabiliko zaitu dela, ze oso ondo idazten du mutil honek, arau moral sendoiek baserritik kalera jeisteko operazio moduan uler liteke zentzu batean euskal kooperatibismoa. Baserritik kalera. Ben badago, historia bat guri kontatzea gustatzen zaiguna edo entzutea gustatzen zaiguna, eta da hau euskaldunon jatorrizko igualitarismo hau edo, ez? Milenario, ez dakigun nundik datorren. Baina nik usteet, autore askok erabili izan dutela, Euskal Herrian daukagun elkartegintza, Euskal Herrian daukagun kooperatibismoaren densidade honi esplikazio bat eman nahita, zeintzuk dira hau posible egiten duten baldintza subjetibo horiek, beti jotzen dugu gure alegiazko, jatorrizko igualitarismo ontara, ez? Joseba Azkarragak aipatzen ditu, zuzenbide Pirinearra, batzarrak, nobezia unibertsala, bai? Hemen den bilela bilaketan Patxi Juaristi topatu dut, auzolanaren inguruan asko idazten du. Pista garrantzitsu bat uste ematen nahi zaigula, auzolana ulertzen dugu praktika bezala, baina auzolana aldi berean da instituzionalizazio prozesu bat, bai? Erakundetze prozesu bat eta praktika konkretu batzuk. Uste hor badagola klabe bat. Auzolana ematen da, hermandadeetan, kofradietan, zutaroetan, kontzejuetan, partzeguetan horiek instituzioak dira, baina aldi berean praktika konkretuak dira. Auzolana da lana partekatzea, lorra izango litzateke ondasunak partekatzea, ez? Hor ustez badagola klabe bat. Hipotesia orduan da, kooperatiba ea ote dan komunitatearen jarraipena. Uste dut, bigarren esplikazio batek zehatzago edo zorrotzago jasotzen duela, hau izan daiteke jarraipena eta haustura aldi berean. Joseba Azkarrak transmutazio dituko dio. Eta azkenean da, barne biltzen ditugula, elkarren kontrakoak izan daitezken bi logikak. Arrasateko kooperatiba esperientziak barne bildu zitzaken Euskal Herri preindustrialeko zenbait lotura komunitario, baina aldi berean txertatzen zituen oso
arrazionalidade ekonomiko batean, arrazionalidade instrumental batean. Orduan, aldi berean da jarraipena eta austura. Bueno, nahiko enroiatu nahi zen arte, arren gu ez geha hor kokatzen ez dalako pixka gure ezagutza esparrua hori. Guztet, gure enfokea gehiago dala azpiko gezi hori. Kooperatibatik komunitatera. Orduan, hipotesia ezberdina izango litzateke. Kooperatiba bera izan daiteke komunitatea sortu, sendotu edo bultzatu dezaken erakundetze modu bat, praktika batzuk lotuta dauzkana. Gu hemen kokatzen geha, nagusiki bi arrazoigatik. Kooperatibismoa ulertzeko daukaun moduagatik, eta baita ere komunitatea ulertzeko daukaun moduagatik. Kooperatiben printzipioetan zazpigarrena da komunitatearekiko interesa. Eta segurazki garapenik ahulena edo urardotuena, eukiduna. Igor Ortegak bere tesian oso ondo adierazten du. Kooperatiben konkistarako aspirazio hori oso modu posibilistan planteatzen da, esan nahi dut. Kooperatibek printzipio honen bitartez egin nahi dute ezarrita dagoen marko batean beraien ekarpena. Baina oso urruti dago, sozialista utopikoetatik oso urruti dago, baina baita Arizmendiarretaren biziotik ere. Arizmendiarretak azkenean hirugarren bide bat proposatzen zuen non kooperatibismoa edo autogestioa hegemoniazko forma bat izango zen. Pixkat anak aurreratu du idea hau. Pluraltasunaren barruan txikiak izan da desagertzerako bide auki dezakegu, ez badaukagu bokazio bat, momentu baten hegemoniazkoa bihurtzeko, ez? Eta hori gaur egun kooperatibatetik ez da horrela formulatzen, ez? Orduan, alde batetik, uste dut, printzipio honek badaukela bir politizaziorako behar bat, komunitatearekiko interesak badauka bir politizaziorako behar bat, eta hor sartuko zaizkigu matrize ideologiko berriak, pixkat aurrea xego proposatuko ditut. Eta aipatzen izuen bigarren arrazoi bat, da zer ulertzen dugun komunitateari buruz. Komunitatea definitzen, ariketa asko egin dira, nik hemen Martin Zúñiga ekarriko nuke, deustuko irakaslea, uste lan politia egiten nahi dela, hauek gizarte zerbitzun esparrutik, eta zaintzen eredu publiko komunitarioa aztertzen nahi dira kasu konkretuen gainean. Baina arek definitzen duenean komunitatea, ohiko ezaugarriak, ez? Komunitate batek egon behar du lurralde baten, da pertsona talde baten elkartze bat da, toki bat, jende multzo bat, elkarrekintza bat, bestela komunitaterik ez dago, jende multzoaren arteko elkarrekintza bat, elkarrekikotasuna sortzen duena, elkarrekikotasun honek pertenentzia bat, afektu bat, identitate bat, nolabaiteko elementu psikologikoak pizten ditu, baina hemen dator pixka Zúñigaren ekarpena eta da, soilik praktikak egiten ditu komunitateak. Utzia zue parafraseatzen, Simone de Beauvoirrek esaten du, Andrea ez da jaiotzen egin egiten da, ez? Gero, Amurizak bertsolari buruz berdin, ez? Bertsolari ez da jaiotzen egin egiten da. Komunitateak ez dia jaiotzen egin egiten dira. Uste hor dagoela komunitatearen hurbilketa bat gure ulertzeko modurekin oso bat egiten duena. Ze komunitateak egite horretan, formula kooperatiboak eman diezaioke bi gauza hauek. Erakundetze bat eta praktika konkretu batzu. Hortik iristen nahi naiz, asko luzatzen nahi naiz, baina dana kontatzeko. Hemen badago kontzeptu bat, hemen ez dakit salan badagoen berriako argiako kazetarin bat o filologon bat, guk deitu dugu mankomunatzea. Commonin esaten dana inglesez. Hau, desastre linguistiko ondixan barra bat da, ze komun ere ez dakik oso ondo nola, ez? Itzainari grazia ondo egiten dio, komun esatea euskeraz. Ez dakit, komuna eta komun egitearena deituko genuko guk mankomunatzea. Christian Laval, komunak dira praktika eratzaileak edota instituzio eratuak. Silvia Federici, politiken gaineko, komunen gaineko politika. Kooperazio soziala hobetu, gure bizitzen gain merkatuak eta estatuak duten kontrola ahuldu, aberastasunaren banaketa hobea erdietxi eta metatze kapitalistari muga jartzeko. Mankomunatzeak edo komonin honek balioko luke
engranaje bat marraztu nahi izan dizuet. Engranajean ideia da azkenean mugimenduak, erdikoaren mugimenduak beste biak moituko ditula edo alderantziz ere bai. Orduan, kooperatibak mankomunatzeak, kooperatibak kooperatibago izateak, segurazki apuntatzen du komunitatean txertatuago egotera. Eta beste norantzan, komunitateak mankomunatzeak, komunitateak benetako komunitate egiteak, agian zerikusia eduki dezake formula kooperatiboak daukan indargune horrekin. Bueno, nahikoa. Hipotesi bezala nik uste hor gelditzen. Baten batek lagunduko baligu itzulpenakin, mankomunatzeak ez dut uste entusiasmo sozial handorik sortuko dunik, kontzeptu bezala, baino, nola nijoa, aritz. Kooperatibismo eraldatzaileak, pentsamenduaren oinarriak edo, nik aurreatu dizuet ez olako ezer espero izateko eta burutakzioak edo pixkat gure lan hipotesiak zeintzuk dian, ez? Eta lan hipotesi horiek azaltzeko 3 hipotesi garatu nahi izan ditut. 2, pentsamendu kooperatiboari lotuak, eta azken bat, ekonomia solidarioaren referentziaetatik, referentziai lotua edo. Esango nuke lehenengoan, hemen bazadete jende bat euskal pentsamenduaren genealogia eta gai honekin zabiltzatenak jakinen bokazioa hau izango da ziurraski, hemen fuerte gabiltz. Dana ez dian notizitxarrak, esan nahi dut, pentsamendu kooperatiboan ingurun, uste dut Euskal Herrin jende multzo handi bat ekarpen oso ederrak, eleganteak egiten ari dianak. Da hola, niz naiz bat, baina nik ekarri ditut beste guztiabek idatzitu zuen gauzak. Lehenengo hipotesi bat ingo nuke mundu mailako kooperatibismoaren inguruan, bigarren bat saiatuko nintzake gehiago lurreratzen Euskal Herriko analizi batea. Da, hirugarrengoa, ekonomia solidarioa, ez dakit sekula gerturatu izan zeaten, teoria ekonomikoaren ikuspegitik ekonomia solidarioa berriz, dabilen pentsamendu bat ez dago ezer zehaztua, pixkat osatzen ari den dialogo bat dela esango nuke, nik gaur hona ekarri nahi nizuekena da, pixka bat Karpo Langi eta Nancy Fraserren arteko elkarrizketa bat, iruditzen zaitelako pertinente dela. Bueno, venga. Lehenengo hipotesia iruditzen zait, gaur egungo kooperatibismo eraldatzaileak daukan ikuspegi komunitarioak bat egiten dula, 60-70 hamarkadan mundu mailan garatutako eztabaida bati edo kontsumo kooperatibismoaren esperientziari. Ez naiz gehiegi luzatuko hemen, Igor Ortegaren tesia bakarrik apuntatu nahi dizuet. Zoragarri jasatzen duelako eztabaida, da nik handik ikasietelako hau. Iruditzen zait gaur egun komunitarismotik edo oinarri komunitariorik planteatzen nahi gean alternatibak, zer ikusi haundia dutela, oin dela, kasi 1 urte, kontsumo kooperatibismotik zegoen teorizazioarekin. Igor Ortegaren tesia kokatzen da, berak, saiatzen dalako esplikatzen zergatik, arrasateko kooperatibismoaren fundatzaileek egiten duten apostua ekoizpen kooperatibismoaren alde, mundu mailan kontsumo kooperatibismoa denean hegemonikoa. Hegemonikoa esperientzia bezala eta hegemonikoa teorizazio mailan ere. Hor nik deskubritzen ditut Igorri Eskerrak Nimeseko eskola, autore pila bat. Laburbiltzen saiatuko naiz eztabaida hau 3 gakoen arabera eta gero harremanei nahiko nuke guk oraintxe egin dugun lan batetatik lortu ditugun emaitzetan ikusten delako parekotasun bat badaola. Kontsumo eta ekoizpen kooperatibismoaren arteko eztabaida zertan garatzen da. Bat, irekitasuna. Kontsumo kooperatibisten aldekoek argumentatuko dute kontsumo alternatibak herritarragoak direla, errezagoa da jendea, sarbide unibertsalagoa eukidezakete, ze azkenean ekoizpen kooperatibismoa mugatua da, aktibitate ekonomikoak jasangarri egin behar duelako kolektibo hori, eta gainera mugatzeko joera eukidezake. Beraz, kontsumoa izan daiteke irekiagoa ekoizpeneko alternatiba baino. Pizgarriari buruz, kontsumoaren aldekoek jarraituko dute esaten ekoizpen kooperatibismoak arima kapitalista daukala. Mozkina bilatuko du. Eta mozkina bilatze horrek sortuko ditu langile klasearen artean dualismoak.
Aldiz, kontsumo kooperatibismoek esate dute, kontsumoarena zerbitzu bokazio dala, bai? Eta arima kapitalista hori ezabatzen duela. Hirugarrena, irizmena, hemen dago, debate marxista klasikoa, ez? Marxek bat egingo du ekoizpen kooperatibismoarekin, sistemaren erroak ikutzen ditulako, azkenean soldatapeko lana plusbalioa desagertarazi egiten du. Eta aldiz, kontsumo kooperatibismoari esango dio urazalean da bilela. Bai? Bueno, ikuspegi ezberdinak gaude hor. Hori pixka bat barneratuta, iruditzen zait, debate guzti horiek gaur egun hemen daudela. Eta Mondragonez hitz egiten degunean, edo Goienerrez hitz egiten degunean, edo Ikastolez hitz egiten degunean, edo gauza askotaz hitz egiten degunean, hor daude eztabaida horiek. Guk aurreko urtean, hori, Kofabrikaren markoan lan bat egin genuen, pixka bat, proiektu estrategikoen erreplikarako gida edo deitu genion. Ustez beharrezkoa dela hau, toki ezberdinetan alternatibak diseinatzen ari dira, eta ematen dut danak aigeala, etengabe gurpila asmatu nahian. Eta orduan, pixka bat, intuizio horretatik, Kofabrikan, gure lankidek proposatzen ziguten. Bueno, guazen hartzea, sektore estrategikotan, dauden esperientzia arrakastatxoak, eta guazen ikustea zeintzu dian hoien gakoak, funtzionatu dezaten, bideragarritasun gakoak, eta beraz zeintzuk izango ditaken erreplikarako gakoak. Ez naiz, sartuko bakoitza esplikatzera, baina hemen zeuden Ereindajan, Ekigerri, Eramanko, Maitelan, Aiaraldea, Ekilur, Bakaiko Arrok, bueno, hemen Aitor, Jon, Pablo, mentxe, haitu ginen danak nahiko entretenituta. Eiten dugunen analisi agregatua zerta iristen geha. Bat, gakoa, irekitasuna, berriz. Oinarri komunitarioko kooperatibismo hau ze punturaino da irekia edo itxia. Ikustet oso garrantzitsua dela hau, perspektibatik ez galtzea. Energia komunitateen gaian, hor dago. Energia komunitateak pobrezia energetikoari erantzuteko gaidia, gehien behar duten pertsonak txertatzeko gaidia, etxebizitza kooperatibismoan, ez da bai dau, hor dago, zeintzuk aidia, etxebizitza kooperatibismoan, zeinentzako aigia. Ikastolen kontra martxan dagoen desprestigio kanpaina guztia, puntu honetan oinarritzen dare bai, irekitasunean, elitistak, bai? Hor, dago, gako fundamentaletako bat, bai? Komunitatea egiten dugunean, egiten dugu iriki eta itxi, biak aldi beren. Nun izten dugun eta zein irikitzen dugun, ustet elementu gakoetako bat dela. Bigarrena, gobernantza. Hombre, komunitatea artikulatu nahi baldin badugu, pentsatzen nahi gean kooperatiba eredua, eredu honek, kasi bazkari familiar bat ematu, barkatu jazu etxiste txarra, baina. Osea, danak elkarrekin gauza guztiak egiten. Kontsumoa, ekoizpena, kolaboratzaileak, bai? Sortzen nahi gean kooperatibismo eredu honek, barne bildu behar ditu oso logika ezberdinak, bai? Ekoizpenari emanak dauden taldeak, kontsumotik gerturatzen diren taldeak, nolabait kolaboratu nahi duten gizarte eragile, herri erakunde, bai? Eta danak sartzen ditugu bazkari familiar berdinen. Da, hau, bazkari familiar hau idea hona da, edo ez. Olako egituretan pentsatu behar dugu, edo gero egitura horietan, hainbesteko interes kontrajarriak egon daitezke, interesen harmonizazio hori oso zaila izan daiteken, ez? Eta hirugarrena, lurralde txertatzea, ez? Berriz itzuliko gineke puntu berdinera. Aritz, hain ez bukatzen, Beste bi diaposita dauzkat. Bai, 5 minutu dauzkat. Hau nahiko gainetik pasako dut, zehontan nik ez dauket. Eskarmentu handirik, baina hemen badaude ikertzaile batzuk honen inguruan asko gehiago hitzein dutenak. Gezigorakor bat atea zait, baina segurazki irudiak izan beharko luke jatorrire itzultzen dan borobil bat, ezta? Ze esan nahi dut honekin, gaur egungo kooperatibismo eraldatzaileak erantzuten dio Euskal Herrian bizi izan degun identitate kooperatiboaren bilakaeraren azkenengo urratsari, ez? Ustet konsensu total bat daola, Arizmendi Arreta edo, beti hitz egiten dugu historia arrasaten hasi izango balitz bezala eta ez daola, Baina mende hasierako nozioa gehiago zan komunitate autoeratuak sortzearena, bai? Kooperatibismoa etorri zan gero. Hau, Orortegak olaxe espresatzen du. Arizmendi Arretaren buruan ez zeon kooperatibak sortzea. Zeon, komunitatea antolatu, autoeratu, bai? Komunitatearen gaitasunak mobilizatu,
dela aurrezkitik, dela hezkuntzatik, dela etxe, bai, komunitatearen beharrak komunitateko pertsonen gaitasunak mobilizatuz, hase, bai, komunitate autoeratuak. Azkarraga gero hitz egiten du, bilakara kooperatiboak, globalizazio garaian sortzen dituen dilemak, bai? Eta hor, Miguel de la Fuentek ere aipatzen du, Arrasateko kooperatibismoa hasierako gauza hori izatetik, zentzu iturria nagusia daukala lan komunitatean. Bai? Lan esparrura mugatzen den esperientzia bat balitz bezala, da beraz, tokitik desengantzatzen da, komunitatetik pixka bat urruntzen da, ez? Segurazki hirugarren botean, itzuli behar du, identitate kooperatibo honek, berkomunitari, berriz komunitateta txertatzera, ez? Jokin, abisatu izut, A ber. Igual dio. Beste momentu baten irakurriko bat. Transizioko sozialaren ikuspegitik, ekonomiak birtokiratzea tokatuko da, eta ekonomiak birtokiratzeak eskatuko du erresilientzia komunitarioari. Nik uste garapen ja oso gauza baikor bezala gelditzen nahi zaigula, eta gehiago itzen beharko genukeela erresilientzia komunitarioaz. Bai? Nola ekonomia birtokiratu beharko dugun eta beharrezko ditugun gauza haiek, ez? Eta hor garatuko direla segurazki matrize ideologiko berriak, bai? Matrize ideologiko berri horiek, nun daude kooperatibismo eraldatzailearen proposamenean. Bueno, hau, behaiek idatzita daukate, hemen dago, liburuxka hontan, oso ondo jasota, eta uste olatu kopek gorpuzten duen kooperatibismo eraldatzailearen proposamenak, ikuspegi komunitarioa lantzen duela gutxienik 3 esparroietan, enpresa mailan, merkatuaren logikan eta lurralde garapen ereduan. Bai? Matrize ideologiko berrituak nundik datoz, hemen egiten dut adierazle sistemari erreferentzia, ez daukat denbora gehiago azaltzeko, baina gure historia zen, kofabrikan sartzen ziren ekintzailetzek, jakin zezaten iparrorratza zein dan, ekonomia sozial eraldatzailera gerturatu nahi baldin badet, zeintzuk dira helburuak. Zeintzuk dira eraldatzaile horri lotzen dizkiogun helburuak, eta helburu horietara iristeko, zeintzuk dira irizpideak, eta nola neurtu hori adierazlekin. Hori izan zen pixkatin genuen ariketa. Adierazle sistema hau, interpretatzen baldin badago, aipatzen nizuen matrizia ideologiko berrituekin, helburu batzuk dute betiko analisi marxistarekin zerikusia, ez? Soldatapeko lana, lana alineatua, ageriko esplotazioa gainditzeko bokazio hau, ez? Lan burujabea, ekimen kolektiboa, guztiabek pixka lerratzen dira, Marxek landutako ageriko esplotazioko adierazle hauekin, ez? Nancy Fraser ekarriko etorantxe, eta behaekin bukatu nahiko nuke, Nancy Fraserrek egiten dunean marxismoaren berrikuspena, hitz egiten du ageriko esplotazioez eta ezkutuko desjabetzez. Eta hemen aipatuko ditu erreproduzio sozialaren alorra, lan erreproduktiboen alorra, hemen aipatuko du ekologia edo natura, eta hemen aipatuko du botere politikoa. Zer esan nahi du, Nancy Fraserrek egiten dunean Marxen berrikuspena zer esan nahi du? Merkatutik kanpo kokatzen diren 3 esparru hauek, lan erreproduktiboena, natura edo ekologiarena eta botere politikoarena, 3 horiek direla baldintza beharrezkoak sistema kapitalistak beste gauza batzuk merkantilizatu ditzan. Baina horiek ez ditu merkantilizatzen. Horiek ez die prezio bat ematen, horiek ez die soldata bat. Uste ezkutuko desjabetza horiek, olatu kopek, jende irakurri ezatet eta igual modu oso kontzientean edo igual praktikatik, barneratu dituzuelaia zuen irizpide eta jokamoldetan. Piskat, bizitza erdigunean bestela jasotzen den helburu horretan, ikuspegi ekologikoa txertatzen da, eta ekonomia feministaren ikuspegiare txertatzen da kooperatibismo eraldatzaile berri honetan. Bukatzea noa, azkenengo hipotesi batekin, uste bai azuaritz, bai. Ze azkenen ja sarrera egin diot, Karpo Lange eta Nancy Fraserren arteko dialogo honi, ez? Eta honekin ja azkenengo gogeta bezala bukatu nahiko nuke, ez? Kooperatibismo eraldatzailearen ikuspegi komunitarioak desmerkantilizazio proiektuari emantzipazioaren perspektiba txertatu behar dio. Ze esan nahi dut honekin. Karpo Langeren
hipotesi nagusia da, kapitalismoak ekarri gaitula guztizko merkantilizazio batera, dana bihurtu dugu merkantzia. Bai? Eta beraz, proiektuak alternatiboak desmerkantilizaziotik jo beharko luke. Bai? Desmerkantilizatzeko pixka bat egiten du, birbanaketa eta elkarrekikotasuna bezalako logikak sendotu beharraren proposamena, ez? Eta hor, uste dut, ekonomia sozial eraldatzaileak zer esan handia daukela, birbanaketa eta elkarrekikotasun logiketan. Fraserrek erantzungo dio Polangiri esanez, dana ez da merkantilizatzen. Merkantilizatu alizateko gainazala, kapitalismoak merkatutik kanpo utzi behar izan ditu ezkutuko desjabetza horiek. Eta orduan, gehitzen dio, proiektu desmerkantilizatzea, hori emango du zea bat, joko bat, proiektu desmerkantilizatzaileari gehitzen dio proiektu emantzipatzailea. Hipotesia zein da? Desmerkantilizatzeko sortu ditugun gizarte babeseko egiturak ere zapaldu dezakete. Bai? Desmerkantilizazioak gizarte lotura komunitarioak hausten ditu. Baina zein ari da zein zaintzen, zein ari da zein babesten. Eta nun daude kolektiborik zaurgarrienak. Eta nun daude kolektiborik zaurgarrienen emantzipazio prozesuak. Bai? Sortuta dauzkagun birbanaketa eta elkarrekikotasun egiturak berrikusi behar ditugu beti emantzipazioaren ikuspegitik. Ikusteko nun dauden prozesu askatzaile horiek. Badauka beste deribada bat. Askotan emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik etorri daiteke. Emakumearen lan munduratze masiboa hau izan da. Emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik. Gaur egun sortzen egian alternatiba batzuk pertsona migrariak zaintza lanetan modu duin eta aitortuan berdina proposatzen egian. Emantzipazioa merkantilizazioaren bidetik. Baina merkantilizazioari aurrein barko zaio bestelako ikuspegi batekin. Bai? Ola nik uste marko honek eta komunitatea dago erdian bukatzen nahi naiz aritz. Komunitatea izintzaio marroi guztia pasa. Osea, estatuak, merkatuak, familiak konpondu ezin ditzaketen gauzak ez ditu komunitateak konponduko. Komunitatean ikusten ulertu behar degula, iruki horren erdian, etengabe harremantzen merkantilizazio prozesuetan, babeserako prozesuetan, eta emantzipaziorako prozesuetan. Eta komunitateak gai izan beharko luke, bien artean dauden tensioak hirugarrenarekin berrikusteko. Bai? Bueno, horrotziko nuke gogoeta, eta eskerrik asko zuen arretatik. Bueno, denboraren polizia lana ondo egin deunez. 5 minutu baditu galderetako. Beraz, lehen bezala eskua altxa nahi duenak eta... Gehi egitzen dut ez, danak utzi ditut ja, kafeako... Bai, beste inork ez dizunez galdetu galdera ekingo, bat hola pixka bat ezko fabrikarekin eta ez, aipatu ezu ikerketa hildo batzu landu ditugula, ez, azkena ez, net eskalinarena, ez, eskala igotzearena eta nik galdetuko nizuke, ez, egin dituzun hipotesi hauetatik, nun ikusten duzun ikerketari, ez, helduz, nun ikusten dituzun ikerketa beharrak esparru honetan, ez? Oso praktikan dabilen mundua da, ez? Askotan ez daukagu denbora esan duzun bezala ere pentsatzeko ere, baina pentsatzea behar dugu, orduan zein dira hurrengo ikerketa hildoak. Bueno, ez dakite, zaila egiten zaitagu erantzutea, uste, aurretik
pistaren bat eman detela, ziurgabetasun egoera baten gaude, jendeak badauke olako bulkada bat, alternatibak pentsatu eta horietan parte hartzeko, ez? Baina uste dut, norbera bere eskualdean, bere tokitik, gauza berri bat asmatzeak ez daukala zentzu handirik, ez? Eta zuek ere hor linea horretan ite dezute lana etengabeen, ez? Saretzea da bat, eta saretzeak behar du ezagutza transferentzia bat, eta orduan ezagutza hori transferitzeko uste dut hor badagoela ikerketa premia bat, nahiko ikerketa aplikatu bat, da, gertatzen nahi dien esperientzia horien, gakoak aztertu, eta horiek erreplikatu alizateko materialak sortzea, ez? Eta elkarrekin partekatzea, arrakastatsuak dien esperientzia horien gakoak edo, Uste dut, gero, aipatu diazu beste azkundearen inguruko ikerketa lerra honetan ere, ondorio antzekora iristen nahi gehala, hau da, esperientzia komunitarioak indartzeak, handitzeak, tema hau nahiko konfliktiboa da, guk ez tegu hasi nahi. Zehazten baldin badegea, ja kooperatiba izateare uzten diogu. Baina ez bagea azten, besteak azten dira. Orduan, hemen daukau dilema bat, hilala bizikoa. Gu nola hasi gaitezke? Oinarri komunitarioko kooperatiben azkundearen gaineko diskursoak lantzen ditugunean, erreplika ateratzen da. Erreplika. Nik, enpresa kooperatibo bezala, ezin dut gehiago hasi. Baina, bengo nintzateke deseatzen, ondoko herrian edo ondoko eskualdean, herritarra antolatu multzo bati, nire ezagutza partekatu, bide laguntza eman, esperientzia bera sor dadila eskualde ezberdinetan, eta horrela ingo dugu erreplikaren bidez aztea gure alternatiba, ez? Enpresa kooperatiboa bera azteak sortzen ditun dilemak, Mondragoneko esperientziak emate izkigu. Sortez, horregatik daukagu kooperatibismo heldu bat Euskal Herrin, eta hor ikusten dugu kooperatiba bera neurriz gain azteak ze arazo sortzen ditun, parte hartzei daukionez, ez? Orduan, uste hor dagoela elementuetako bat, eta bueno, ja, pixkat improvisatuz, baina aurreko hitzaldiarekin lotura eginez, alternatiba eskalatzearen parte handi bat, herri erakunden eskutan ere badago, hori da gaurko gaia, publiko komunitarioa. Eta uste, Kataluniatik planteatzen zaigun interbentzio eredu hau, politika publikoaren kontzepzio hau, guri beti iruditu izan zaigu interesgarria, erakargarria, eta realitateak ezberdinak izan da ere, horrean lehitakela ariketa polit bat, hango markoa ona nola ekarri dezakegun planteatzeko, ez? Saiatu izan geha horre pixka eta aurrera paso egiten, baina agian motelago, ez? Bestakit bi horiek okurritzen zaizkitola. Bale. Bueno, denboaz ondo gabiltz eta hala ibiltzen jarraitu dezagun, oain elkarrizketa transladatuko dugu kafe tartera, anibiliko dira, bizlariak eta gainerako guztiak ere bai, beraz, urrengo galderak han egingo ditu. Esan bezala, beran izango da, Hartzabaleko terrazan, eta hemendik ordu erdira, 12 laurden gutxian, bueltatuko gara, bigarren txandarekin. Gero arte. Daukagu gurekin, giza zientziak eta hezkuntzan doktorea da, kooperatibismoan, ekonomia sozialean aditua, Mondragon Unibertsitateko UESTI fakultateko irakaslea, eta lanki ikertegiko, baita ere Mondragon Unibertsitateko lanki ikertegiko kidea ere. Lehen momentu batean Ana Gabrielek aipatu du 2008ko krisia, eta itxuraz krisi horrek halako olatu bat edo abian jarri zuen, eta hortik aurrera Euskal Herrian ere hainbat
udal mailatan eta hainbat proiektu kooperatibo eta martxan jarri ziren, olatu sarea ere, urte horietan eratu zen, eta horre egon zen esperientzia, programa bat sortu zen baita ere Kope Fabrika izenekoa, Gipuzkoan lehenik, nik uste gero zabaldu zela. Eta, nolabait hori, halako proiektu kooperatiboak saretzeko eta formazioa eskaintzeko xedez. Eta, lanki ikertegia bera ere horren sarreran egon zen, eta Ariane bera ere bai. Kope Fabrika programa horretako koordinatzailea izandakoa da baita ere. Badu zer ezana Arianek eta, hortxe duzu izenburua, lankidetza publiko kooperatiboaren oinarriak eta erronkak. Beste urratz bat, argitze kontzeptual horretan. Zure baitza. Egun ondan hoi, asko eskertzen dugu, bereziki gai hau plazara ekartzearen, eskerrik asko bai antolaketan parte hartzeko gonbita horregatik eta egisa da guk azken hamarkadan kofabrikan bueltan eta hortik kanpo bai, lan asko egin duela praktikatik, eta ni hortik hurbilduko naiz gaurko honetara. Esan da Unibertsitateako irakasle naizela eta guzti hori, baina azken urtietan edo kofabrikan bueltan, kofabrika garatzen eta bai sentitzen dut oso ekintzatik jardun dutela eta esain beste pentsamendutik eta gaur dakar dana bai horti dala, bai. Nik eredu konkretu bat ekarrikot, azkenengo honetan politika publikoei eta kooperatiboei lurraldetuak dian eredu eta aldi berian tresna izatea nahi daben gauza modelo konkretu baten argipena ero zedarritzea nahiko neuke, bai. Egisa da, Katalunia lehen aipatu dago, inbidiaz begiratzen duguela eta egisa da han egondan, politika publikoak sortzeko ero kokreazioa aipatu dagoanak, kokreaziorako egondan borondate hori eta hemen momentuz ez dagoela esan digun lurralde handi mailan, EAE mailan edo, igual Nafarroan gertu egon genke hortik, Nafarroa egonaldian biharretatik, iparraldia, baia beste, administrazioa eta hor zinake asko sartuko, eta zentzu horretan guk horren aurrian, egin duguena da, proiektuen sustapena komunitatetik, lurraldetik, eta hor interlokuzioa gertueneko udal administrazioa izan aldan, gertueneko administrazio horrekin topau izen dugu, eta hortik ekartzen dugu hauzi hau, eta hortik ekartzen dugu proposamen hau dala debatitzeko, dala problematizatzeko bebai, bai bereiztu nahiko nuke kontzeptu aldetik esaten dugu lankidetza publiko kooperatiboa eta erdigunean tresna kooperatiboa jartzen duguelako, ze lankidetza publiko komunitarioa bai Katalunian eta bai hemen aspaldiko praktikia da. Lankidetza publiko komunitarioa da administrazioak errazten da benian, ero lagatzen da benian, edo administrazioak eta herrigintzak, gure logikan, elkarrekin gauzak itzen da benian, kultur mai badala, jaien antolaketa dala, espazioen lagapena dala, gaztetxiak egin aldiana, olako mila ekimen dauzkogu, badauko bai herrigintza zen potente bat, hemen administrazioak ondio eta azken hamarkadan arrasteko kooperatibismo sorrera ero euskalgintza sorreran horri pluso komunitario handia dago, eta herrigintzatik asetzen dira hainbat premia. Orduan, zentzu horretan guk defenditzen duguena, ero guk esaten duguena dela publiko kooperatiboaren zedarritze bat eta ulermen partekatu bat bioela. Horrek, gure ustez, lehen enekoitzek esan da, igual ez eta igual baietz, eta nun azten da kooperatibia, nun komunidadia eta, baina gure eredu honetan komunitatea barne biltzen dau.
konstiente izan da, itxi eta ireki, bai, ez dala danendako, baina universala dan eserrezta existitzen berez, ez? Danak dauzka bere mugak eta bere, ez? Zerak, orduan, zentzu horretan, gu bai defenditzen duguena da lankidetza publiko kooperatiboa ekonomia egiteko, bai? Eta hori importantia da, bai. Ekonomia egitera gatoz, eta merkatutik ase biharrian hainbat bihar, beste logika batzun baitan asetzeko proposamen bat datorkigu. Barkatirati. Orduan, zentzu horretan, merkatuaren menpe ase baino, autoantolaketatik, autoeraketatik, interes orokorran txapelpetik, bai, hortik asetzia da proposatzen duguena, bai. Desmerkantilizazioan bide horretatik, herri, auzo eta tokiko hainbat bihar modu publiko kooperatiboan bai, egiteaz. Zentzu horretan uste dugu, hori ez, kontzeptualizazio eta nabardurak itxia eta ulermen mailak ero graduazioa ulertzia importantia dela, bai. Ez da berdina administrazio publikoak politika publiko batzukin eta guzti honen sustapena, ez, eitxia eta diru laguntzen bidez, ez, kooperatibismoa lurraldetan edatzeko politikak itxia, edo herri bateko biharrak asetzeko administrazioa be parte, instrumento horren parte dan, bai, egiturak sortzia. Hortaz gabiz, bigarren horretaz, hori hau jarri nahiko ginuan, debatera, erdigunera ekarri, bai, eta ez da gauza bat nik esate dutena, eta zentzu horretan ez nahi sentitzen oso eroso hemen zareten esperientzia guztiak logika honetatik abiatzen zatelako edo bihar agertuko dian, azokan agertuko dian esperientzia guztiak bebai, badaukelako hortik, ez? Baina, bueno, da, ekartzeko konkrezinora oinarte ibili dauzenak, bai? Orduan, zentzu horretan, lehen esan bezala, eredu publiko kooperatiboaz hitz egiten duguenean, ekonomia sortziaz gabiz, bai? Ekoizpen baliabideen apropiazioaz gabiz, erabakitzeko gaitasunaz gabiz, erabakimena dago protagonisten esku, birjabetziaz edo eta jabetza komunalaz gabiz, eta gizarte beharri proiektu partekatu eta iraunkorren bidez, eta hori importantia da, egitura honek sortzia iraunkorki gauza horrek bermatzeko, eta horrek, ja, ez, beste elementu batzuk izango zian, proiektu kooperatibo edo beste formula juridiko batzun bidez, baina hor ekitatia, erabaki demokratikoak erdigunean egotia, jabetza eta parte hartze kolektiboa bermatzia, zentzu hori dana, egon bia da erdigunean, bai? Guk uste du, tresna bat izan aldala kooperatibia, baina igual beste lurralde batzutan, ero beste zera batzutan, hau egisa da, bai dagoela pentsauta, ero gaur ekarrikoen proposamen zehatza dago oso pentsauta EAE, edo Nafarroarako, eta hori iparraldiak igual, beran formula estikakin, salbauta dauka, ero berrezau dauka, baina zentzu horretan, hemen ustartzen da, bero ereduak lurra hartzen dau, udalgintza eraldatzailea, zen errigilea, ero errigintzatik, eta kooperatibismoan daren elementuen ustarketatik, bai? Hiruren ustarketatik hartzen dau lur eredu honek, bai? Bueno, aipatu da, ez, testu inguru konplexua, krisi multzoa, erronka soziologikoak eta guzti hori, ez? Orduan, testuinguru horretan, izango litzake, anak esan dabe moduan, bizitzara bideratutako ekonomia garatzea, bai? Eta hori, elkarrekin, erantzunkizun partekatuakin eitxia, bai? Adibideak aipatzena hastiarren, mota honetako proiektuan artian dare esate baterako erabilera lagapeneko etxe bizitzak, bai? Erabilerako lagapen etxe bizitzak, gaur egun Euskal Herrixan daren kasuak badare, baina dia
jende multzo batek erosi da belako eran etxia eta erabaki da belako formula honen bidez bizitzia. Kataluniako ereduan eta Generalitatetik eta Barcelonako udalak bultzatutako ereduan hor lurzorua administrazioan publikoan lagapena da, bai? Eta merkatutik etaratzeko logika bat eninda dago, bai? Orduan, guk eredu hori da hemen bai gustauko jakuna. Egisa da, 2019an lan bat egin nuala eta etxe bizitzak legian, zein kooperatibismo legian, bisetan eredua sartu zala eta hor badagola aukera bat eitzeko, baina gaur-gaurkoz ez dago udalerririk ausartu danik egon dia, bueno bai, barkatu, badago bat, eta Iruñakin dagoentxe, oindala gutxi, Iruñak bai, Iruñak etxekonak uste dala kooperatibia, etxekidei, indotza olako lagapen bat etxe bizitza kooperatibak eraiki alizeteko. Hori da eremu bat, eta bakoitza eremu oso komplejua da. Beste bada energia komunidadien eremua, horbe bai, bueno, ben badago jenerreko jendia, eta ni baino gehiago jakingo da horren inguruan, baina energia komunidadien kasuan gainera ez da guk esaten duen gauza da, baizik eta Europako zerak esaten dabe ez, eta jaurlaritzak legebiltzarrak aprobautako klima legian behola jasota dago ez, udalak parte izen bila diala, sustatu inbiede bela eta guzti hori ez, horbe bai, bueno, eta ezinbestian energia komunitateak garatzeko lankidetza publiko komunitarioa bia da, bestela nekez sostengatzen dira olako proiektuak, teiatuak eta bastakit publikoen lagapena bia dalako, olako gauza txikixetan 1000 traba topo duz eta gero hortik erronkak eraturreko dira, baina honek dira zuek ikusteko zertaz gabizen ero nun dagoen proiektu konkretuak. Zaintza kooperatibena hau bihar maitelanekoak etorriko dira, baina hau temazoa, hau hemen pixkat dana sartzen da, bai, batez be, hori ez, zaintza profesionalera dedikatzen dienen duintasuna merkatu logikatan lagatzen bogu, eta bakarrik merkatu logikan erabiltzaileok ez gara pasak edo ez du nahi hainbeste pagau, ez gare prest hori pagatzeko, eta eraberian, euren baldintzak eskaztu itzen dira. Hemen ezinbestia da administrazio publikoak triangulatzea hemen. Importantia da zaintza kooperatibetan, administrazio publikoak hori finantziatzea. Badan bezala, ez dakit, kirola finantziatzen dan bezala neurri handi baten, ero beste eremu batzuk. Ni hemen bebai, defensa ingo neuketa anakin daden bezala bebai, zaintzaileak udal langile, eroman komunidadeko langile baldin badia, perfecto. Horren kontra ez gare. Gaur-gaurko solistu ikusten posible. Eta bai ikusten dugu prekarizazio maila altua, bai ikusten dugu pertsona emakumezko, migratu, perfil oso zaurgarriak darela hor, eta hor balanketa espezifiko bat inbia dela. Hori, elikadura burujabetzan berdin. Elikadura burujabetzako proiektuetan eta sektoria bebai, ez pau desmerkantalizatzen, sektoria relebua ez da emongo, ez bada kolektibizatzen, ez momentu honetan, zen bada, euneko bata, ero da, ez burujabe, elikagaizetan, hor, konsumo antolatu samar eukigenke, baina ez bau ekoizpena, ez, antolatzen, eta hori modu, eta horbe bai, nik uste dut, ez ginoala eragozpenik eukiko, osasuneko ero hezkuntzako langileak publikoa dian bezala, nekazaritza publikoak izeteko, baina ez du ikusten hori momentuz posible danik. Orduan, zentzu horretan, beste eredu bat, gehiago erantzukizun partekatuan oinarritutakoa eta danon artean eitzekoa. Udalak bazkidean baso jabe kooperatibien bebai, berdina pasatzen da, edo kultura kooperatibak bebai berdina pasatzen da, herri kooperatibak, oso despopulazioa lotutako, eta bihar ezagutuko zuenak oso tresna interesantia, hor ezinbestian da elkarlana
herri eragile, biztanlero, herrikide eta udalan artean, hori ezinbestekoa da, eta da honen eredu bai. Bihar esautuko zen proiektuak, batzuk eta darenak Euskal Herrixan barren, eta ez duz ekarri danak, batzuk herri mailakoa dira, auzo mailakoa dira, eta hori dauke xede, herrian bizi eta lan, auzoan bizi eta lan, beste batzuk eskualde mailakoa dira, eta eskualde eskalan inaldian gauzei erantzuteko bokazioz jaiotzen dira, eta beste batzuk sektorialagoa dira, elikadura dala, energia dala, eta horretan. Gero bakoitzak, eskalatze horretan, nekoitzik aipatzezan netz eskalin horretan, bihar batzuk beste batzuk dakar, bere garapenean, eta ez nahi sartuko hor, baina hori bebai temazoa da, proiektu guztien nauen konsolidazioa. Ustotanak aipatu dabela lehen bebai ondo ulertu bajat katalanez, baina esan dau, uste dut, gauza dela abiatzia, baina gero, behin ja abiatuta gero, horrek mantentzia eta horrek sortzen dian problematikei erantzutia bebai, bebai badago gure agendan eta badago gure kezkatan, bale? Bereziki esaten da azken nengotan administrazio publikoak eta udalek, bihar guztiei aurre egiteko kapazitateik ez daukela, beste formula batzuk topobia diala eta hola, ronka komplexuei beste erantzun kompleju batzuk emon biajakola, eta gure ustez, 3 elementuak triangulatzetik dator, bai? Pertsonak, biztanleak, erabiltzaileak, administrazio publikoa, eta ehun eragilea, ehun komunitarioa, bai? Horrek 3 modu partekatuan proiektuak garatzetik, ardura hartzetik, eta hortik etorri alda, horri erantzuteko modu bat, ez? Adibidea, ezaugarriak ipiniko tzuet, ze suposatzen da ben, eta nola izan elgazen parte, kide, eta zein rol edo jokatu beharko leuken bakoitzak. Ze hau importantia da. Enekoitzek hau problematizau dau, nik uste dut, kasi, esperientzia sortu aurretik, baina, ez dakitzela esan duzu, baina interes kontrajarrizak egon aldiala, eta hola, karo, batzen dituana, izan behar interes orokorra, zertarako batzen garen, eta hori izango da, ereduak edo tresnak eukiko daben, interes orokorra eta herri onura hori, barne biltzen daben, hori izango da, horrek emongotza zentzua, eta hori izan beharko da, bakoitzan interes partikularretik arutzau, hemen tresna honetan, eredu honetan, eskuzabaltasunez, konpartiu biako dana, bale? Orduan, irudi honetan ikusten duzu administrazio publikoa dagoela alde batetik, ehun komunitarioa bestetik eta herritarrak bestetik. Ehun komunitarioan rola izan alda, eta kasuan kasu da, baina da pixkat, gero honek proiektu bakoitzean eta bihar ikusiko zuen bai, hau definiuta egongo da proiektu posterretan, ze bazkidetza mota daren, eta gero ikusiko zuen zela aterrizatzen den proiektu bakoitzean. Nik hemen plazaratzean edotena da, ze aukera eskaintzen daren, kooperatiba integral baten ideiak, irabazi asmori gabekoa izan behar da bai ala bai, desmerkantilizatzea nahi bogu eta aberastasuna banatzea nahi bogu eta masi patzailean proiektua garatzea nahi bogu. Erabaki imena bazkide mota ezberdien artean banatuta egon behar da, orduan, gero rola bakoitzak berana definidu behar da, baina ehun komunitario lurraldeko enpresa, eragileek, tokiko eragile horrek, kolaboratzaileak izan aldia, proiektuakin kolaboratzaile izan aldia, eta hor laguntzeko rol bat jokatu, proiektuko erabiltzaile be izan aldia. Guk sustatzen badu, baldin bagara parte, kide, elikadura burujabetzako proiektu bat,
gero, gure langileak edo gure enpresako langileak edo danadalakoak horren konsumitzaile izan aldia, ero, olako formulak, zentzu baten izan alda apoi hau bakarrik, beste baten izan alda apoi hau gehi erabili, konsumidu, bai? Igual, nekoitzek erabilia den konsumo kooperatibak, nik deitzeget erabiltzaile kooperatibak, igual da, kontzeptuala da, baina da gehiago, merkatu logikatik, konsumoa oso merkatu logikan zera ditzen dutelako, lotzen duguelako, eta horrekin apurtzia nahi gu bebai, nik uste kontzeptuen erabilera bat bebai planteau biako litzakela. Kapitalian lagundu aldabe, eta inbertsioa eta martxan jartzeko laguntza eskaini aldabe, eta gero, zerbitzua kontratau eta erabili, eta hori dana bebai in aldabe, bazkide erabiltzaile izan edo ez izan. Herritarrak izango zian erabaki ahalmen handidunak, empoderatuak, eta hemen honek izan aldia erabiltzaile, izan aldia lan bazkide, izan aldia kolaboratzaile. Nik uste dut eta lehen nekoitzek problematizau da, baina guretako eta igual da arrasatetik natorrelako, ero arrasateko kooperatiba esperientzian parte itzen dutelako, eta nik ulertzen dut Mondragonek momentu honetan argi ilun asko daukala, baina zeo baldin badauka ona Mondragonek da lana ulertzeko modua eta lana erdigunean eta lanaren buru jabetzako praktika hori. Nik hori uste dolako proiektutan oso importantia dela lanaren buru jabetza erdigunean ipintzia, hori oso emantzipatzailea dela, eta olako proiektutan disfunzio handisa ikusten dela, eta igual gero, ez dakit, Katalunian bai egon da tradizio gehiago konsumo kooperatibak sortzeko, eta horrek disfunzioa sortzen dauze, konsumitzaileak dauke erabaki ahalmena, bertako profesionalak ez dira, horrek atxikimendua gutxitzen dau, zuzendaritza kanpokoa da, olako gauza batzuk sortzen dira. Guretako oso importantia da, profesionalki dedikauko dianak olako proiektuetan, lan bazkide izatea, erabakimena aukitzia, proiektuen trakzinua eruatia, eta gu eredu hau bultzatzen gabiz nagusiki posiblean kasuetan. Eta eraten dugu, Jose Azurmendin, lanaren kontzeptualizaziotik, hezkuntza ulertzeko modutik, pertsona kooperatibo ulertzeko modutik, eta guzti horretatik. Eta gero ja, zein izan biako litzake administrazio publikoan rola, inaldau bazkide kolaboratzaile izan, eta parte izan, edo erabiltzaile bebai, kasu batzutan, izen alda. Geratu alda sustapen lanain eta testimurua sortzen, hori bebai, hori rol bat jokatu alda administrazioako lako gauzak bultzatzen, baina esan izango gero parte, sortuko zan tresnia, izan elkarte bat, izan kooperatiba bat itana dalakoa, baina esan izango organikoki eta iraunkorki hor parte hartzen daben zera. Eta gero ja, nik uste dut, zerbitzua kontratatu, klausula sozialak ezargi, hitzarmenak egin, lagapenak egin, gizarte zerbitzuen arluan eta herri administrazioa eta kooperatiboa uztartuz ez dakit, zela da, konkursuan legia bebai, gainditu eta hitzarmenak eitzeko aukerak egon leizke, eta hori da beste erronka bat topatzen duguena, eta atzaldian hori problematizauko da, eta erronketan aipatuko. Olako gauzak eitzeko bidia zabaltze jako administrazio publikoai. Kasu honetan, udalei gure ustez diala gertukuenak, ez? Badago, erronketara sartu egin aurretik, badago eredu honetan importantia den gauza bat, eta da publikotasuna ulertzeko dagon moduakin apurtzia, ez? Ulertzen da publikotasuna oso modu orokorrian, ez? Gure ustez publikoa ez da administraziotik kudeatzen dena bakarrik, bai? Baizik eta erdigunean interes orokorra jartzen daben hori edo onura publikoa erdigunean dagon hori bebai, ze administrazio publikoa ailegatzen den ez dan hainbat bihar asetzeko biharrezkoa dian tresna guztiak horrek bebai publikoa dira. Zentzu horretan kooperatibek eta kooperatibismoak mugimendu moduan bebai, arlo publikoan moduan
interes orokorra eta kohesio sozialerako bokazioa badauka, ez? Hori berezko daukan, kooperatibismoak berezko daukan elementua da, ez? Eta nire ustez horri itxen dabe bat, ez? Kooperatibako bazkideak aldi berian izenaldia zerbitzu hartzaile eta erabakitzaile, ez? Baina horrek uste dugu bebai demokratikoak eta kohesionatuak daren demokratikoa eta kohesionatzaileagoa dan gizarte bat, ez, garatzeko eskola bebai ekartzen da bela, ez? Uste dut, anak aipatu bera olako zeo bai, ez? Zela alduntzen dan dian pertsonako olako ekimenetan eta hori importantia dela. Eta bai uste dugu bai bizitzak duintzeko eta lurraldi bizigarriak itzeko importantia dela zentzu horretan lanaren konzesio berri bat eta lana ulertzia duinki. Eta uste dut hortan olatuko peko lagunak be lanian da biztela eta gustora irakurriko. Erronkekin jarraituz, bai botatzen dugu faltan bai praktika geixau eremu ezberdinetan, ez? Eta batez be udalak eta administrazioak rolak berak bere ganatzia botatzen da faltan asko, eta uste dugu hortarako badagola ez ezagutza handixa, badagola ausardia falta ero bilurra, dagola azken baten udalak ez dakit, azken hamarkada hauetan udalen garapen honetan burokrazia handixa eta zurruntasun handixa garatu debela, eta oin gauza berrixei lekua itxia oso zaila dela, eta hemen askotan botatzen duena faltan da, baten bat udalak ero diputazioa ero ez dakit, ero jaurlaritza bera eraldatzeko berpentsatzen dabil, ero benetan dia 21. mendeko biharrei erantzuteko biharrezkoa euskuen tresnak, hori importantia da, ze askotan errezagoa da zure herriko kooperatiba bati, ez dakit, esleipen batin baino, ez dakit, multinazional bateko, etxez-etxeko laguntza arei emotia, orduan gare olako disfunzio batzutan, orduan klausula sozialak, legian berrikuspen bat, honetan formatzia, guk bai uste dugu zirrikitua badarela, aukera badarela, ezagutza zabaltzia, jendiak udal batzuk indabe, badare praktika batzuk, eta udal batzuk gauza asko indabenak, indaben horrek beste udalei zela indaben partekatu, gauza horredanak uste dugu importantia dela, praktiken elkar jatzia eta kasu honen konpartitze bat edo. Bai bioz bai komunitatean alduntzerako eta bide lagun saria gehitzeko eta politika publiko berri batzuk, honen sustapena ingo daben politika publiko batzuk, ez dakit berdin jat, Nafarroako gobernua ero jaurlaritzak Ateneo kooperatiboetan indan inbertsio ardisa ikingo balebe, bueno, guk posarren ze egisa esan oso baliabide gutxikin eta sinismen handisakin gabiz, eta hori bai sentidu dugu azkenengo hamarkadetan, ez da konpartitzen duzuen, nik berbaitzen du, baina hemen gare mordo bat, hortan gabizenak eta zentzu horretan bai sentidu izen dugu, baina hau guri dagokigu, ero beste norbaitek inbiako leuke, hori askotan sentidu izen dugu. Ezagutza tresnak eta praktika konpartitzeko eskola bat bai bio, hau da, lehen ustote nekoitzeka aipatu da bela, erreplikatze horrena, eta anak beha aipatu daen xarxa hori, azken baten bakoitza bere lurraldian dabil, berana asmatzen, berana garatzen, bakoitza bere aldetik ibili beharrian, izan behar da geixau, elkar igurtzi geixaukin eta bustitzen gazenak. Juridikoki hau hemen lan handixa dago eta hemen uste dut gaur atzaldian aber juristek ze esaten daen eta baina hitzarmenak, administrazio legia eta horrek dauzkan zirrikituak, horren danan gida praktikoak edo,
konbentzimenduz eta determinazioz gauza honek inaldiala, eta lasai inaldiala garantia batzukin hori sortu biharrian gare, hori zinbestekoa da gauza honek inalizeteko. Eta gero nik uste dut ikuspegi izan bebai, ero modelo honen edapenian bebai lan handixa daukuguela. Batez be, udaletako teknikari, politiko eta kontu hartzaile, idazkari eta interes orokorra ez bada Eusko Jaurlaritzak aitortu dabela herri onurako izendapena, horrekin igual errezagoa litzake eta horren bila joango ga, baina bitartean garapenerako determinazio politikoa biada, hau importantia dela, energia komunidade bat herrixan egotia eta sustatzia importantia dela, inbia dela aldan eta guztia horri bide emoteko, bide arrastu dela, bazki laguntzaile baldin bazara eta udala baldin bazara laguntzeko zarela, gauza horredanak, eta nik uste dut barne oztopuak bai badarela, barne oztopuak jakintasunetik eta zentzu horretan, eta ikuspegi aldetik bebai, diskurso mailan bebai, ezin haundisa dagoela. Nik egisa esan onaino esango neuke, bai, nahiko, bai. Sortzen nuenik, kartela erakutzi orduko, ia oso ondo, eskerrik asko. Ariane, hainbat ideia bota dituzu. Bueno, badokagu, tartetxo bat, norbaitek iruzkin edo galderarik egin nahi balu. Mikrofonoaren hortik ibiliko da, ezta? Bueno, egia esan, hitzartzearen amaieran edo administrazio publikoen harrera eta jarrerari buruz edo, ideia batzuk bota ditu, ideia edo balorazio bat edo egin duzu, eta orain Ion Muñoan, ni pixka bat neukan horri buruz galdetzeko, batez ere Ana Gabrielek ere galdera bati erantzunez, horretaz zerbait esan duelako, ez da, Kataluniako kasuan, administrazio publikoek edo alderdi politikoek edo ni zerbait, ez da, ze pixkate, ze azken hamarka da edo urteetan ze jarrera izan duten uzi hauen inguruan, proiektu hauen inguruan, eta, baina, justu bukaeran horretaz zerbait aipatu duzunez, eta, venga, Ion, animo. Zure txanda orduan. Eskerrik asko berriro. Beno, goizteko azken hitzaldia Ion Muñoari dagokio. Ion Muñoa, gaur egun Eusko Jaurlaritzako komunikazio eta gizarte berrikuntzako idazkari nagusia da, iaztik. Legegintzaldia 2023an Gipuzkoako foru aldundian hasi zenuen, zera, Aldu Nagusiaren gabinete buru, estrategia gabinete buru gisa, eta gero, iaz, Gasteizera aldatu zen, idazkaritza nagusi berri horrekin. Deustuko, zera doktorea da, eta Deustuko Unibertsitateko irakasle ere bai, eta, hortik,
idazkaritza nagusitik, eta bere ibilbide akademikotik ere, hortik hitz egingo digu. Herrigintza kooperatiboa herri agintaritzatik izenburuarekin. Eskerrik asko, Xabier, eskerrik asko Jakin Fundazioari, gonbidapenagatik, eta UEuri antolatzeagatik, eta nola ez Usurbilgo udalari ere posible egiteagatik, eta gaur hona gonbidatzeagatik, ez da. Egia esan eta plano pertsonalean, plazera handia da, urtebete guztiz, aurreko urtean Foru Aldundian egonda ere, unibertsitatean ere banengoen, baina azken urtean akademian tarte bat hartuta eszedentzian nago, eta orduan, ez ditugu hainbeste aukera izaten, momentu honetan lasai geratzeko, entzuteko, eta hausnarketa eta eztabaida intelektualeko lako foruetan parte hartzeko, eta beti da plazera. Eta bestetik, baita ere, maila pertsonalean Usurbila etortzea ere bai, nik jatorriaren erdia hemengoa dut, eta txikitan asko ibilitako hemen, eta gaztetan ere bai Parrandan, eta orain ja beste foro batean, eta beste testu inguru batean, ezta. Orduan, oso pozik, hemen egoteatik, eta eskerronez. Aldi berean aitortu behar dut, oso zaila egin zaidala, gaur esan nahi nituenak edo esan behar nituenak pentsatzea, eta are zailagoa ordenatzen saiatzea. Arrazoi ezberdinengatik. Neurri handi batean, eskizofrenia moduko batean, bizi naizelako, buruaren alde praktikoaren eta alde akademiko edo pentsamentuaren artean, baita eguneroko praktikan ere, ez? Eta ideiak eta gauzen analisiak egiteko moduan, nire buruak uste dut, neurri handi batean funtzionatzen duela oraindik modu analitikoan eta akademiaren logikan, baina praktikak beste leku batzuetara ere eramaten zaitu egunerokoan, da beste kezka eta errealitate batzuk, ezta? Eta gainera informazioz giza eta gizarte zientzietako hibridazioa naiz, eta orduan oso ideien munduan eta ibilitakoa, eta orduan gero praktikan zaudenean, ideien da praktikaren artean beti daude sekulako distantziak, garrakalak, kontraesanak, eta hori guztiak kudeatu behar dira egunerokoan. Orduan horrek zaildu dit aldi batetik. Beste alde batetik, baita ere, mundu publiko politikoan oso outsiderra naiz ni baita ere, zenik ibilbidea unibertsitatetik egin dut, herrigintzarako nire bokazioa eta nolabait implikazioa oso maila lokalean egon dira, ni Goierriko zeraingoa naiz, eta oso komunitate garapenari eta herri txikien garapenari eta lotuta, eta nik hortik ulertu izan dut, eta hori bizita jan izan dut, kultura hori jan izan dut, ezta? Eta momentu honetan Jaurlaritzaren lehendakaritza bezalako gune batean, ezta? Eta horre ere badago eskizofreniarako beste arrazoirik, orduan batetik nire kultura, baina bestetik baita ere erakunde handi batek eta administrazio publiko handi batek dituen inertziak, logikak eta barrak. Eta azkenik baita ere, gaian ere oso outsiderra naiz, zenik hemen zaudeten guztiokia kooperatibismoarekin eta kooperatibismo eraldatzailearekin eta dauzkazue esperientziak, ibilbideak eta ezagutza oso zabalak, eta nik aldiz ia deus ez dakit kooperatibismoari buruz, eta tokatu izan zaidana, maila akademikoan askoz gehiago izan da azken urteetan batez ere demokraziari buruzko ikerketetan parte hartzea, eta bestetik gure tradizioari lotuta komunitatea auzolana eta halako kontuak ere ikertzea. Eta gure maisu handi batek zioen, bakoitzak hobe izaten duela dakienari buruz hitz egitea, eta orduan nik hortik enfokatuko dut batez ere, nire hausnarketarako edo egin nahi nukeen ekarpena. Eta hortik enfokatzean, nolabait ardatz berri bat edo irekitzen saiatuko naiz demokraziaren ardatz horretatik, ezta? Orduan, izenburua, hitzaldiari edo herrigintza kooperatiboa herri agintaritzatik jarri diote, esango dut, ez du ni jarri, baina oso polita iruditzen zait. Eta orduan hasi nintzenean pentsatzen, ezta? Ikusten dituen bi bloke, batetik dagoela herrigintza kooperatiboa eta bestetik herri agintaritzatik horrek zer esan nahi duen. Eta, hortik hasi nintzen gogoetan, eta nolabait saiatuko naiz bi hoiei erantzuten joaten, baina erantzun baina gehiago da, bakoitzean irten zaizkidan hainbat gogo eta
eztabaidarako mahai gainean jartzen saiatuko naiz. Baina ezer baino lehenbait tesi bat jarri nahi nuke, eta nolabait beste komponente bat gehituz gaur goizean hemen atera dien hainbat eta hainbat ideiari. Aipatu da hemen gure herrian badagoela sen komunitario bat, sen kooperatibo bat, bien arteko uztarketa, hor nibilidea bereziki eneko eta arian ez da, gai honekin nola den uztarketa hori edo ez, eta nik beste sen bat gehitu nahi nioke, eta da sen demokratikoa. Agian mitotik ere izango du, baina herriek mitoak ere behar dituzte, eta orduan, badago, nik baieztatuko nuke sen demokratiko bat ere egon dela gure herrian, eta egon dela uztardura handi bat, edo erlazio handi bat, sen komunitario, eta gero antolakuntza kooperatibo, nahi balin bada, eta sen demokratikoaren artean. Eta areago, tesi moduan planteatuko nuke, eta hori pixkat horri zentzua ematen saiatuko naiz, neurri handi batean, sen kooperatibo hori egon dela sen demokratikoaren zerbitzura. Edo, beste modu batera esan da, sen kooperatibo horren garapena helburu handiagoko zerbaitetara egon dela bideratuta. Eta nik demokraziaren begiradatik egingo dut, pertsonaren garapenetik egon daiteke, edo pertsonalismotik, humanismotik, edo eta funtzio sozialetik, edo emantzipaziotik, begiradaleko ezberdinetatik nik demokraziaren begiradatik edo begiratuko diot. Bueno, orduan, herrigintza kooperatiboa esaterakoan, eta ni ohituago nago beste kontzeptu batzuk entzutera, baina lehenengo etortzen zaidana da, hau nola definitu daiteke, ez da, herrigintza kooperatiboa. Eta sekulako nahasmen kontzeptuala dagoela iruditzen zait orokorrean, ez? Hasieratik Aritzek planteatu du, lausotzea, kontzeptuen mugak lausotzea ia usteraino, gero enekok ere aipatu du, ez da, definizioen beharra, eta nola ulertzen ditugun gauzak, eta bar. Eta orduan, klaro, hemen dago, eztabaidaren abiapunturako gako oso importante bat. Nola ulertzen ditugun kontzeptuak, hitzak, hoien esanaiak, eta ez da kontu teoriko, kontzeptual edo semantiko huts bat, ez da, hau bistakoa da, baina egun, eztabaida publikoa, politikoa, eta neurri handi batean intelektuala ere, errelatoen eta lenguaiaren dimentsioan jokatzen denez, badago joera bat, eta joera hori neurri handi batean nahitazkoa da, eta honi buruz hainbat autorek landu dute, ez da, hitzak luzatzeko, zabaltzeko, estiratzeko, kontzeptuak nolabait lausotzeko, diluitzeko, eta barretarako, eta azkenean, ia denok buka dezakegu hitz berberak erabili zizketan, gauza berari buruz ari gaitezkelakoan, edota aldi berean baita ere, sinonimoak ez diren kontzeptuak sinonimo moduan erabiltzen ere bai. Eta karo, honek ikaragarri zailtzen du debate intelektuala, baina are gehiago debate politikoa edo soziala eta kulturala, ez da? Zen, nola uler dezakegu elkar, hitz berberak erabiltzen ari balima gara, esan nahi ezberdinekin. Nik esaten balima dut, oso importantea da, eremu publikoaren da sozialaren arteko elkarlana. Oso zaila da, edo kolaborazioa, edo kooperazioa, oso zaila da, inor aurkitzea, elkarlanaren, kooperazioaren edo kolaborazioaren kontrakoa. Beraz, mundu guztiari gara, hizketan, kolaborazioa, elkarlana, lankidetza, kooperazioa, eta bar, eta bar, eta bar. Ze terminotan ulertzen dugu hori? Hori, ez da kontu txiki bat, ez da matiz kontu bat, hau da, kontu nuklearra. Eta, klaro, hain justu hitzak hainbeste estiratzen ditugulako, eta hor badagoelako, atzetik, joera bat, moda bat baino gehiago dena, eta intentzionalidade bat duena, zerikusia handia duena komunikazio esparruaren logikekin, eta ezaugarriekin, eta hau oso ondo aprobetxatzen dute, muturreko planteamentu, orokorrean totalitarioek eta populistek eta bar, ez da? Hain justu hontaz baliatzen dira, neurri handi batean, beren garapenerako, ez? Orduan, uste dut oso importantea dela, kontzeptuekin argi hitz egitea eta zintzo hitz egitea zer esan nahi dugun momentu bakoitzean. Eta honi buruz ere eztabaidatzea.
hemen lehenengo hitz egin duen Aitor izan da, eta Aitorrek, eta adibidea jarriko dut, auzolanaren kontzeptua. Eta Aitorrek erabili du auzolanaren kontzeptua, askotan erabiltzen den moduan, da ulertzen dugu, elkarlanaren sinonimo gisa, kasi, ezta? Gero eneko etorri da, eta esan du, auzolanean bazegoen instituzionalizazio bat, eta praktika kontu bat ere bai, ezta? Eta nik gehituko nioke, eta baita kosmobizio bat ere, eta baita kultura politiko bat ere, bai? Orduan, esaten dugunean auzolanean, eta guk hau testatu dugu, Andoni Izagirre eta biok Mondragon Unibertsitateko lankide eta lagunak, eta biok proiektu batean auzolanari buruz, Tolosaldean ibili ginenean, eta jaso genituen, auzolanaren ulerkerari buruzko, azalpenak, ezta? Eta azalpenak jasotzean, batzuk ari dira, auzolanean hizketan, ulertzen dute herriaren aldeko voluntarioki egiten den lan moduan. Festak antolatzea, kulturrekimenak, eta auzolanean antolatu ditugu festak. Hori denok ulertzen dugu, hori. Beste batzuek ulertzen dute, praktika konkretu bat bezala, eta kasi-kasi, landa eremuari lotuta egon izan diren praktika batzuk bezala. Beste batzuk ulertzen dute, militantzia klase baten ezaugarri definitorio bezala. Eta gainera, horietako askori, min ematen die, Jaurlaritza bezalako erakunde batek bere leloan auzolana erabiltzea, ze iruditzen zaie prostituzio bat dela. Eta gainera, harrapatu egin diela kontzeptu hori, apropiazio bat dagoela. Eta beste batzuek agian ulertzen dute, kasi-kasi, auzolanaren kontzeptua pertsona bakoitzak komunitatearekiko duen arduraren baitakoa. Eta deno kontzeptu berbera erabiltzeari gara. Honek abantaila handia ditu, ze gero egin genuen gero ikerketa horren parte baita ere, beste bat, eta zer, auzolanaren ikuspegi idealizatu on bat zegoela. Alegi, auzolana motor moduan ulertzen zuela, komunitatearen zati handi batek. Baina bakoitzak ze ulertzen zu hortaz, beste kontu bada. Hau da, adibide txoro bat, baina importantea dena iruditzen zaidan, ezta? Orduan, hau mai gainean jarri nahi nuen, ze agertu da goizean zehar ere, eta ez da kopiatzeatik, idatzitan ekarren, hau iruditzen zait oso importantea dela. Ze ez da bakarrik, eztabaida bat, zintzoa, eta eraikitzailea egon dadin, elkar ondo ulertu behar dugula. Elkarrek zer esan nahi duen ulertu behar dugula. Eta hor parentesia irekiko dut, hemen komunitatea hitz egin da. Komunitateak eta komunikazioak etimologia berbera haugate latinean. Eta etimologikoki, komunikazioaren oinarrian dagoen komunikare uste dudela, ez da gini latinez, baina importantea da bi esan nahi dituela. Eta bi da partekatzea eta zerbaiten parte izatea. Norbaitekin partekatzea eta zerbaiten parte izatea. Aliga, komunikazio bat egon dadin, unibertso konpartitu bat egon behar da, ez bakarrik kontzeptu konpartitua. Eta ordan, komunitatearen kontzeptua eta komunikazioaren hartzen malima ditugu, eta eztabaidara eramaten malima dugu, elkar ondo ulertzeko, eztabaida zintzo bat egoteko, baina eske gainera, eta hemen dagoen ere ustez, eztabaida publikoa guztiz debaluatu ez ezik, inhabilitatzen duen kontua, da batzuetan hitz berberekin ari garela paradigma antagonikoak aurrez aurre jartzen, biok ados egongo bagina bezala. Eta hau da nefastoa, ez da? Ez ados gaude, ez gaude ados. Baina komunitatearen alduntzea zari gara, baina bi gauza totalmente ezberdin ulertzen ditugu komunitatearen alduntzea esaten dugunean. Ze komunitateari buruzko ikuspegi ezberdina daukagu, ulerkera ezberdina, eta alduntzeari buruzko ere bai. Orduan, aklaratu dezagun. Aklaratu dezagun, bakoitza. Ze bezala ezin da eztabaida publiko, politiko, sozial, intelektual, kultural bat eman. Eta uste dut hau importantea dela. Eta uste dut importantea dela hau, eragile politikoek, argi eta garbi, hemen eztabaida ideologikoak balima daude edo paradigmenak, ereduenak noski egin behar dira. Baina ez dezagun kontzeptuen atzean ezkutatu ustezko adostasunak adostasunik ez balima dago. Eraiki ditzagun adostasuna beharrezko balima dira edo konfrontatu ditzagun alternatibak eta barrak. Baina hau da lehenik mai gainean jarri nahi nuena, eta badirudi urruti joaten ezela, baina herrigintza kooperatiboa ulertzerakoan zer ulertzen den hori aklaratzea uste dut importantea dela. Eta noski, hortik ja, kontzeptuetatik, egin nuen zerrenda bat, zemai kontzeptu antzeko, ari garenean,
Herrigintza mota batez, elkarlana, kooperazioa eta bar, da, tortzen zitzaizkidan, lankidetzako gobernantza, auzolana bera, komunitatea komunitarismoa, ekintza komunitarioa, lankidetza publiko soziala, lankidetza publiko komunitarioa, lankidetza publiko pribatua, deliberazio kontzeptuen baitan dauden guztiak, partaidetza eta partaidetzaren bueltan dauden guztiak, botere harremanen logika, gaur hemen ez da datera, baina, oinarrian badago, ez da, kontrabotererako elementuak eta bar, ez da. Ordan, ari gara kontzeptu mota eta sekulako anabasarekin, bai? Orduan, noski, bat akademiatik joaten da, eta esaten, hau definitu egin behar da, ezaugarritu egin behar da, eta gauza bakoitzak gauza bat esan nahi du, eta listo, ez? Eta, ez da nire asmoa hori, egitea ez da gutxia horik ere, ez dira estatikoak ere, ez da? Baina azken batez, bai ari gara, nolabait, errealitatean, gizarte errealitate batean, interbenitzen duten esfera eta aktore ezberdinen arteko harreman motez. Eta harreman horietan nola artikulatzen diren harremanak, eta nola elkarrekin gauzak egiten diren, edo ez diren egiten, edo ze botere harreman dauden, ze harreman ekonomiko dauden, nola iristeko aukera dauden, eta bar, ez da. Orduan, nik ariketa bat gehiago egin dut, hausnarketa hortatik abiatuta eta eztabaidarako, ez hainbeste definitzekoa, baizik eta nire ustez, eta eremu publikora goazenean, eta eremu publikoaren da beste eragileen arteko harremanak egon behar dienean, gutxienez, niri iruditzen zitzaidan, eta gure tradiziotik ere begiratuta, gutxienez lau printzipio egon beharko liratekeela. Lehenik eta behin, eta oso garrantzitsua nire ustez, da bestearen aitortza. Noski, hau oso evidentea ematen du, ez da? Baina harremanetan ez da beti hain evidentea. Bestearen aitortza da, bestea onartzea, eta bestea aitortzea. Eta horrek esan nahi du, batak bestearen gaitasunak eta ahalak errekonozitzea, batetik, eta bestetik bestearen zilegitasuna ere errekonozitzea. Orduan, guk elkarrekin zerbait egin behar balin badugu, elkarre errekonozitu egin behar dugu. Hasten balin bagara bestearen ukaziotik, edo hasten balin bagara bestearen zilegitasunaren kuestionamentutik, hor gaizki hasten gara. Hau pertsone harremanean bezala, edo zein harremanetan. Eta pixkat pentsatzen jartzen balin bagara, hemen uste dut, eremu guztiok asko daukagula, hemen inertzia asko daude, kultura jakina daude, eta bar, eta asko dago hemen denok asko daukagu, pentsatzeko, hausnartzeko, eta ziurrenik aldatzeko ere bai. Beste printzipio bat, bigarrenan ere ustez, ezinbestekoa dena da, askatasuna eta autonomia. Eragile horiek eduki behar dute askatasuna eta autonomia. Da noski, hau esatea erresa da, baina gero, praktikan, menpekotza mota ezberdin asko daude. Eta menpekotzak daude, noski, ekonomikoak, handinak ziurrenik, baina baita ere ez gaude salbu herri txiki batean oso zilegi eta beharrezkoa den lehia politikoaren logikaren baitan, baita ere instrumentalizatzea gizarte zibileko, gizarte eragiletzako eta barretako subjektu, aktore eta bar ezberdinak, ezta? Eta, noski honek, askatasunak eta autonomiak esan nahi du, eragile bakoitzak behar duela, ezta? Beste modu batera esan da, bere buru jabetza eduki, bere ekintza hortarako, ezta? Eta honi begira ere, badaude tentazio eta inertzia asko leku askotatik. Eta erakunde publikoek askotxotan, diru laguntzen bitartez uste dute eduki behar dutela ez dakizeren kontrola. Baina aldi berean, beste eragile batzuk ere, uste dute, ni guztiz autonomoa naiz, baina diru publikoa eman eri, eta nik egingo du nahi dudana, ez da? Zeni autonomoa eta independientea naiz. Hombre, elkarlan baterako ez bat eta ez bestea ez dira ziurrenik, ez da? Tartean egon beharko litzateke ziurrenik. Gero dago, hirugarren printzipioan nire ustez, importantea, joko arauak garbi edukitzea denok, eta hasieratik garbi egotea. Bai,
espektatiba aldetik, eta baita ere, botere harremanen aldetik. Joko arauak garbi edukitzea denok importantea da. Eta ari naiz, lankidetzarako eta elkarlanerako eta modu positibo konstruktibo batean planteatuta. Ez naiz ja esaten ari bestelako praktika batzuei buruz. Eta azkenean hori guztia, baita ere, laugarren printzipio batean jarri du, ezta? Jarrera eta balioi mailakoa. Eta euskerazko hitz eder bat badago, nire ustez ederra dena, ezta? Eta da, zintzotasuna. Zintzotasunak nire ustez esan nahi du, argi hitz egitea, eta argi jokatzea, eta aurpegia jarriz, aurrez aurre, zintzo jokatzea, ezta? Eta, hau, elkarrekin zerbait egin nahi balima dugu, eta ja hasieratik, deskonfiantzaz aparte, ni ari balima naiz, bestea nola erabiliko dudan, edo hau nola konformatuko dudan, edo nola diru gehiago lortzeko engainatuko dudan, horre ere ez dago aukera oso egokirik, ez da? Zintzotasuna, garbi hitz egitea, uste dut hau, ezinbesteko dela, oso evidenteak diruite gauza hauek. Hemen gauden guztiok ziurrenik eduki ditugu harremanak, nik mundu publikoarekin eduki ditut, askoz gehiago mundu publikotik baino, mundu sozialetik, eta badakit harreman logika zein den, askotan, eta bestaldean orain egonda baita ere. Eta orduan, uste dut hemen badagoela asko begiratzeko, egiteko, eta osnartzeko, ez? Eta azken batez hauetaz hizketan ari garenean, eta horregatik demokraziaren ardatza, definitzen ari gara kultura demokratikoa. Hau da kultura demokratikoa, ez da hau bakarrik, baina hemen ezaugarritzen dena da, kultura demokratiko bat beharrezkoa da, eta hori ere, ez da hemen aipatzen zen, atzera pausorik, ez dago, kultura demokratikoa ere egunero elikatu behar da, eta jokabide bakoitzean elikatu behar da. Eta kultura demokratikoak eskatzen du, beste aitortzea, eskatzen du zintzo jokatzea, eskatzen du argi hitz egitea, eskatzen du botero harremanak orekatuak izatea, eskatzen du bakoitzak bere zilegitasunetik jardutea, eta bar, eta bar, eta bar. Kultura demokratikoarena, demokrazia hitza hitzetik hortzera erabiltzen dugu, baina kultura demokratikoaz oso gutxi hitz egiten da. Hitz egiten da bakarrik batalla politikorako, baina benetan kultura demokratikoaz da balioez gutxi hitz egiten da. Horri jarraituz, eta are gutxiago hitz egiten den beste kontu bat, nire ustez, da zilegitasun edo legitimitate demokratikoaren kontua. Lehen esan dut, aitortzeak, bestea errekonozitzeak eta aitortzeak esan nahi du, bestearen zilegitasuna ere aitortzen dela. Eta zilegitasunak ez dauka beti iturri berbera. Zilegitasunek iturri ezberdinak dauzkate. Zilegitasuna ematen dute jatorriz iturri ezberdinek. Baina herri erakunde baten ardura publikoa, esango litzaten bezala, herri agintaritzan dagoenak, berdin alkate batek edo lehendakari batek, daukate zilegitasun demokratiko bat ezarritako joko arauen araberakoa. Eta zilegitasun demokratiko hori badaukate abia puntuan. Eta arduradun edo agintari hoiek eduki behar duten bestelako erlazioetan, edo lankidetza edo elkarlanerako bide horietan, beste zilegitasun batzuk dituzten aktoreekin elkartuko dira. Jakin Fundazioa alimagoaz, zilegitasun badauka. Jakin Fundazioak zilegitasun demokratiko badauka? Ez. Jakin Fundazioak bestelako zilegitasun batzu dauka. Dauka zilegitasun historiko bat. Dauka zilegitasun kultural bat. Dauka zilegitasun intelektual bat. Eta bar, dauka zilegitasuna bere partaide diren eta bere komunitateak ematen diona, eta bar, ez? Orduan, zilegitasun jatorri edo iturri ezberdina daude. Kontua da, erlazionatzen garenean, zilegitasun demokratikoa ezin da gutxitu inoiz. Idealki, bai? Erakunde publikoak bere ordezkaritza sistemaren bitartez daukan aginpide hortatik bere boterearen zati bat zeditu beharko luke elkarlan horretan. Baina zilegitasun demokratikoa ezin du gutxitu. Eta hau da etengabeko dilema eta oreka, bai? Adibide bat jartzearren. Demagun, alkate batek, udal batek, ez alkate baten kontua, udal batek,
nahi du, oso ohikoa izaten dena, parke bat berritu, edo ingurune bat berritu. Eta hortarako egiten du prozesu parte hartzaile bat. Ohikoak egin izan diena, modu ezberdinetara egin daitezke, betiko jarraituz informazioa, gero eztabaidak, egin daiteke taldeka, egin daiteke konsulta, egin daiteke hori guztia batera, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, hor kasuistika oso ezberdina gertatu daitezke. Eta askotan esaten dugu, demokratikoagoa da, erabaki hori herritarrek hartu dutelako. Azkenean erabitza dute, 3 aukera zeuden, ez dakiz zer, edo diseinatu dute, oso ondo. Eta izan daiteke zilegitasun demokratiko gutxiago edukitzea. Zergatik? Prozesu bat berez ez delako legitimidade demokratikoaren bermatzaile. Metodoak berak ez du bermatzen. Prozesua bera eta ondorioa demokratikoagoa izango denik. Adibidez, prozesu horretan parte hartzen badute, interes pertsonal jakin bat eta ez interes orokorra duten herritarrek, eta gainera herritar horien kopurua oso txikia balin bada, eta jatorriko zilegitasuna handiagoa balin badauka, udal batek ordezkaritza sistemarako eduki duelako, orduan hor planteatzen zaigu gatazka bat. Ze prozedura oso demokratikoki planteatu da, baina zilegitasun demokratikoa amaieran daukaguna, naiz prozedura demokratikoa izan, amaieran edo emaitza moduan daukaguna, ez dauka zertan demokratikoagoa izanik. Edo beste modu batea izan da. Eta hau da, tesia, ez da baidarako noski, ez da. Prozedurak berak, prozedura demokratizatzeak ez du zertan zilegitasun demokratikoa handitzen beti. Eta hau ere, elkarlanak planteatzen dienean oso kontuan hartzekoa da. Herri erakunde bateko ordezkariak zilegitasun demokratiko horrekin batera dauzka ardura batzuk, noski ardura demokratikoak importanteenak, baina ardura zibilak, penalak eta barrak ere bai. Eta orduan, hau da, gatazkagune bat oso importantean ere ustez, herrigintza kooperatiboari, lankidetzako gobernantzari eta barri buruzari garenean. Askotan, eta segun ze teorizazioetara goazen, eta teorizazio askotan, badago idealizazio bat. Nolai prozesu deliberatiboena, partaidetzarena eta barrena, eta gero auzi hau ez da hain kontuan hartzen. Uste dut hau, baita ere, mai gainean jartzea importantea dela. Jarraituz demokraziaren hildo honekin, egun daukagun, auzietako bat, literatura, zientzia politikoetako literaturan, eta filosofia politikoan, eta demokrazia liberalen krisia deitzen zaiona, hemen multikrisiak eta barrak gaur aipatu dira, demokraziari begira, asko idatzi da, asko aztertu da, azken urteetan, demokrazia liberalaren krisiari buruz. Horrekin lotzen dira, herritarren desafekzioa, desatxikimentua, populismoen goraka da, autoritarismoen goraka da, desinformazioa, polarizazioa, hainbat eta hainbat elementu ezaugarritzen dira horretan, edo intermediazio sistemen krisia baita ere, orokorrean, baina baita demokraziari dagokionez ere, eta ezaugarritzen dira. Eta kausa moduan, segun ze begiradetatik begiratzen den, kausak modu ezberdinetara zerrendatzen dira, baina gutxi asko, bi zutabe nagusitan laburbildu daitezke. Dago legitimidade kausa bat, edo legitimidade edo zilegitasuna galtzearena, eta dago beste zutabe bat errendimentuari dagokiona. Sistema demokratikoak zilegitasuna galtzen du, besteak beste, nolabait, eratu den sistema horre guztiak, herritarren ordezkaritza ez duelako ondo betetzen. Eta aldi berean, errendimentu kontu badago, edo errendimentu galera badago, mundu globalizatuan eta interkonektatuan, eta bestelako botere ekonomiko supranazional handiak edo supraestatal handiak daudenetan, bain justu ere, tokiko erakundeak, estatu mailakoak askotan, ez direlako gai, beren herritarren errealitatean duela urte batzuk eraldatzeko edo eragiteko ziren ainako botererik edo almenik ez daukatelako. Eta horrek sortzen du errendimentu kontu bat. Ez bakarrik estaturik ez duten entzat, estaturik ez duten entzat, askoz gehiago noski, baina estatua duten entzat ere neurri handi batean bai ez da. Oso potentzia handiak ez direnak enduta, beste. Orduan horrek bi kausa horiek jartzen dira
hor tartean, ez? Orduan, horri gehitu hartzaio, eta hemen aipatu da, ezta? Merkantilizazioa eta merkantilizazioarekin, edo esparru guztien merkantilizazioarekin lotuta doazen balioak, sistema demokratiko liberala oinarritzen da modu ideal batean herritar zibikoaren figuran, eta eztabaida publiko eta politikorako gaitasunen idealean, eta kontsumo gizartean edo egungo gizartean neurri handi batean, individualismoarekin, kontsumo logikatik ulertzen da politika edo esparru publikoa ere, eta beraz, kasi zerbitzu publikoak telefonia konpainia bat bezala baloratzen da, berdintzait osakidetza den edo beste ez dakit zein den, ez? Orduan, hor badago baita ere, balio aldaketa, balio kultural bat, eta barra, eta horregatik lehen egiten nuen aldarrikapena kultura demokratikoari buruzkoa. Orduan, zaila da, herritar motaiekin, edo hori egiten malima horrela ezaugarritzen malima ditugu, kooperazio bat, edo herrigintza bat ere egotea, ez da? Orduan, noski, horren aurrean, eta argazkia, demokrazia liberalen krisiaren teorikoak hartzen malima ditugu, eta argazkiak ikusten malima ditugu, argazkia aski iluna da, orokorrean, ezaugarriak ikusten ditugunean. Eta, horren aurrean, sortzen dira eta bilatzen dira alternatibak, ez? Eta alternatibak mota ezberdinetakoak planteatzen dira. Eta alternatiba horietako asko eta asko, dira injustu, lankidetzarekin, deliberazioarekin, prozesuak nolabait demokratizatzearekin eta barrekin zerikusia dutenak, ez? Eta ziurrenik, bat bera ere ez dago oso beran, ez? Karo, egiten dugun diagnostikoaren eskala eta mailaren eta planteatzen diren ditugun alternatiben artean dagoen distantzia ikaragarria da, bai? Eta, horren aurrean, gurea bezalako herri batek, zer egin behar du, edo zer egin beharko genuke, ez da? Alternatiba konkretu txikietan arreta jarri, eta nolabait hortik artikulatu, honez badago beste alternatiba bat, badaude hortarako ahotsak eta praktikak eta korronteak, nire ustez hori ez da nahikoa eta ez da gutxiago ere. Baina aldi berean, planteatzen baldin badugu, hau soluzionatu dezatela alderdi politikoek edo erakunde publikoek, hemen gauden guztiok ere bat etorriko gara, hortik bakarrik ere ez dela etorriko zerarik, ez da? Soluziorik. Eta ziurrenik, hain justu, eta itzuliko naiz pixkat hasierara, eztabaida zintzo bat egon dadin, aklaratu apur bat kontzeptuak, hori importantea da, ez? Eta hitz egin dezagun zintzoki eta serioki, bai eskala jarrita, bai alternatiba jarrita, eta baita ere bakoitzak duen rola jarrita. Eta lehen esaten duen autokritika eta aldaketarako denok dauzkagula arrazoiak, eta uste dut hau puntu importantea dela, eta bueltatuko naiz apur bat ona. Zeren, erakunde publikoek orokorrean, eta ari naiz orokorrean, baina nagusiki momentu honetan EAEri buruz, behar dute dugu apaltasun gehiago. Apaltasun gehiago, ez jarrera makarri, noski hori apaltasuna pertsona arteko jarreran beharrezkoa da, baina ez naiz horretaz ari. Ari naiz, onartzean gizarte errealitatea ezin dutela herri erakundek bere kabuz, bakarrik, eraldatu, transformatu, hobetu eta abar. Eta are gehiago, ja posizio politiko batetik, eta hemen ja posizio politikotik hitz egiten dut, ez dugu nahi hori bakarrik egin. Bai? Baina horrek ez du esan nahi, herri erakundeek honetan paper bat jokatu behar ez dutenik. Eta herri erakundeak kajero automatikoa izan behar direnik, gizarte mugimenduan edo gizartean edo komunitatean dauden beste eragileak diruz hornitzeko eta listo, ez? Elkarlanaz ari balimagara, lankidetzaz, kooperazioaz ari balimagara, eztabaida hortatik, eta bereziki kooperazioaz ari balimagara, eztabaida hortatik, eztabaida zintzotik,
iritsi beharko ginateke gutxienez proposito partekatu batzuetara. Eta proposito partekatu hinetarako lehen aipatu ditudan, elkar aitortzetik, elkarren zilegitasuna aitortzetik, eta eztabaida zintzotik bakoitzak zer egin dezakeen, unean adosten eraikitzen joan. Eta uste dut gure herrigintzak eta gauden fasean hori behar duela, inoiz baino gehiago. Eta baldintzak badaudela, baina horrek eskatzen duela, nolabait gure buruari begiratzea, eta neurri handi batean gure baitako aldaketa batzuk ere planteatzea bestearekin ari garenean interlokuzioan. Bai? Ze, herri hontan, herri txikia da, asko ezagutzen dugu elkar, baina aldi berean oso gutxi ezagutzen dugu elkar. Eta aurre iritzietatik, hurbiltzen gara, elkarlan, edo harreman, eta bar ezberdinetara, ezta? Orduan, uste dut, ezinbestekoa dela, demokraziaren ardatz hori, ipatu ditudan, zilegitasun demokratiko, baldintza, printzipio horiek eta betez aurrera egitea. Eta, pixkat, amaitzeko, azken puntu bezala. Nola herri agintaritzatik esan duen, eta pixkat orokorrean aritu naizen orain arte, guk, jaurlaritzari dagokionez, eta jaurlaritzaren izenean hitz egitea, ez dakit, pretentzioso egia da, jaurlaritza inbeste gauza dira, ez da? Baina, pixkat, ni lehendakaritza nago, eta lehendakariaren figurak eta inguruneak ordezkatzen duenetik, pixkat, aipatu dudan, kezka eta hauetatik posizioa lankidetzarakoa, nolabait, hau da, lankidetzarako posizio hortan, badago tradizio bat, azken hamarkadetan garatu dena, eta uste dut hori egokitu, indartu, berritu behar dela, eta ari naiz, normalean ereduan lankidetza publiko-pribatua esaten zaion horri buruz. Hemen gehiago aipatu da, lankidetza publiko-pribatua baino, lankidetza publiko-soziala, publiko-komunitarioa, Arianek aipatu du, publikoaren kontzeptua, dikotomia publiko-pribatu hortan, publikoaren kontzeptua beste modu batean ulertu behar da, honik aldarrikatuko dut, pribatuaren kontzeptua ere beste modu batean aldarrikatu behar dela, ez da. Eta jarriko dut adibide oso konkretu bat egun hauetan bizitzen ari garena, gu gauden lekoa mintzat, eta da, balizko osasun itunaren arira, EAN, agizu, azken hilabetetan lanketa bat egiten ari dela, eragile oso ezberdinen artean, 3 fase daude, lehena adostu zen guztiz, bigarrena adostu zen guztiz, 3garrenean 24 mahai tekniko egon dira, 24-tik 22 dokumentuak maietan adostu dira, eta bitan ez adostu, eta bitako da publiko-pribatuaren zera, eta badago hor, nolabait, eztabaida publikora edo iritzi publikora agertzen dena da, batzuek, guri leporatzen digutena, privatizazioarekin jarraitu nahi dute, eta beste esaten dute ez guk lankidetza, lankidetza publikoarekin jarraitu nahi du. Zertaz ari gara privatizazioa esaten dugunean. Ze privatizazioaren zakuan sartzen ditugu oso elementu ezberdinak. Orduan, ez dut uste balio duenik, erakunden ikuspegitik, esateak lankidetza publikoaren eufemismoa erabiltzea erabat externalizatzeko zerbitzu bat. Externalizazioa lima da, externalizazioa. Baina aldi berean, ez du balio beste aldetik leporatzea privatizazioa adibidez, Matia Fundazioari ematen zaizkionean, Gipuzkoan bakarrik 16 milioi euro osakidetzatik. Zertarako? Matiak ematen dituen zerbitzu publiko horiek emateko. Orduan, kontua zer da, Matia Fundazioak, hemen ez da, Usurbilen daukan, Usurbilgo udalarekin eta aldundiarekin, eta daukan proiektu aitzindari eta erreferente hortan, ez? Hemen hitz egiten dugu publiko komunitarioaz, baina osakidetza ari garenean privatizazioaz ari gara. Aktore berarekin antzeko zerbitzu ez ari garenean. Orduan, zintzotasuna eskatzen du kontzeptua zintzoki planteatzea, baina eztabaida publikoan ere zintzoki planteatzea. Eta eufemismo hau bezala, erabili ezin den bezala, ezin da ez da ere, beste gerra batzuetarako, nire ustez, ez litzateke, ezin da bai, baina ez litzateke erabili beharko, ez da. Importantea baita ere, zilegitasun demokratikoarekin orekatzea, lehen esaten duena, ez? Beti orekatu behar dela lankidetza hori, ez? Eta, ez mugatzea lankidetza publiko-pribatu hori, publiko-pribatu deitzen diogun hori, logika transakzionaletara. Baina gauza berari naiz, lankidetza publiko-komunitario edo soziala zari balimara. Ni logika transakzionala deitzen diot,
Hemen dago kutxazaina, eta gainera, kutxazainan segun zein dagoen, benetan jokatzen du, prestamo bat eman beharko balu bezala, ez? Segun zein datorren, ingo diot galdeketa, eta segun ze afinidade daukan askotan, modu batean edo bestean, ez? Hori ez da logika, baina bestaldetik ere, aizu kooperatu behar bali magu, guazen hitz egitera zertarakoaz. Zein den proiektua, zer egin dezakegun elkarrekin. Orduan, logika transakzional hori, elikatu dena eta inertzia handia daudena, hori ere uste dut aldatu behar dela. Eta amaitzeko, orduan, lankidetza publiko-pribatuaren ibilbide horrek uste dut onura asko dauzkala, eta bidea badaukala, baina egokitzapenak eta behar dituela baita ere. Eta bestetik, gu planteatu duguna da, demokraziaren edo kalitate demokratikoa hobetzeko, kasi herri erronka moduan, ze justu duela urte bete, lehendakariak inbestidura saioan, 4 jauzi kualitatibo planteatu zituen, eta horietako bat demokrazia sendotzea izan zen, eta hain justu, ulerturik eta sinisturik demokrazia indartzetik, herri garapen hobea etorriko dela, eta aldi berean, gure herri garapena demokraziaren eskuti bakarri joan behar dela. Hori da sinesmen bat. Beste batzuk egon daitezke, baina hori da sinesmen bat. Eta hortarako, kalitate demokratikoa hobetzeko, bide bat irekitzea. Jaurlaritzari dagokionez, ari gara ekimen ezberdinak, berrikuntza sozialekoak, pentsamentukoak, demokrazia berritzekoak, herritarrekin harremantzeko marko ezberdin batzuk, marko bat eraikitzen, eta marko horren barruan kokatuko liateke adibidez, lehen aipatu da klima eta transizio energetikoko legea, horren baitan jasotzen den herritarren batzarren logika guztia, marko eta logika bati baita ere demokrazia ikuspegi batetik erantzunez, Guggenheim Urdaibai proiektua dela eta sortutako kontrakotasun hori ulertzeko entzute prozesu serio bat ALC-ren eskutik serioa esaten duanean, serioa eta zintzoa, mai gainean jarrita, eta gazteekin baita ere agertokiak izeneko proiektua, datorren astean aurkeztuko dena, hain justu espazio berriak edo dauden espazioa sortzeko gazteen eta erakunde publikoaren kasu eta jaurlaritza artean elkarrizketa bat egon ahal izateko. Orduan badaude hor markoak, proiektu berrikuntza sozialekoa deitzen diegunak eta bar, eta aldi berean, legebiltzarrean, justu, orain arituko dira eztabaidatzen edo bozketan, ponentzia bat irekitzeko proposamen badago, ponentzia kalitate demokratikoa hobetzeko, marko juridikoa nola egokitu, kasu honetan, EAen. Eta badirudi, onarpen maila zabala izango duela ponentzia horrek, eta orduan, hortik, lanketa bat egingo duela legebiltzarrak ere. Orduan, hau labur, kontatu nahi duen, demokraziaren ardatza baita ere herri apustu bezala, eta batez ere honek eraman beharko gintuelako demokraziaren kalitatea hobetzea zari garenean asko pentsatze dute, transparentzia gehiago, gardentasun gehiago, eta azkenean kontrol gehiagorekin demokrazia bat hobetzen dela. Eta nik, saiatu nahi zera guztian, jartzen, nire solasaldi guztian, ardatz zehar lerroan moduan jartzen, azkenean, hizketan ari garela kultura demokratikoaren balioez, eta jokabidez. Eta itzuliz hasierako tesira, eta honekin amaituko dut, herrigintza kooperatiborako uste dut baldintzak badauzkagula, zen kooperatibori bizirik badagoela, eta hemen ikusten da. Oraindik ere un komunitario, indartsu bat badagoela, eta baita ere zen demokratiko bat ere badaukagula. Baina importantea dela, ez sakralizatzea lankidetzako metodoak eta prozedurak, baizik eta zertarakoan bilatzea elkarlan hori. Eta zertarako hortatik, ziur, kooperaziorako beharrezkoa den, hortzimuga partekatu hori, bilatzeko aukerak egon daitezkela. Eta hauxe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Norbaitek galderarik, iruzkinik, badu? Jon, galderatxo bat pixka bat,
zer bukaerako zer horrek ere matei pentsatu zen guk beti, esaten dugu gure estrategiak eta lantzean zer eta nola, uztartu behar ditugula, garrantzitsua dela, bikotasun hori, baina hortan sartu gabe, zen luzerak emango luke. Gu, eta bi arrazalduko dugu gehiago, eskatu honen, kooperatibismo eta komunitatearen gauzatze horretan, aigea, herri kooperatibaren ideia garatzen, eta egia da hori oraingoz behintzat praktika oso lurraldetutan, herrietan, auzoetan ari gara garatzen, bai praktikatik abiatuta gainera, baina, nolait konzeptualki o tresna bezala ere sistematizatu nahian gabiltza, eskala horretan, oraindik, bihar ikusiko da. Baina guk hor, bai egiten dugu, planteamendu teoriko-politiko bat, esango nuke, eta da, instituzio berri bat sortzearena, herri mailakoa, nun, guk ere, demokrazia ekonomikoaren hildotik lan egiten dugu kooperatibismoan, kooperatibismoa hori da, demokrazia ekonomikoa. Baina, instituzionalizazio nahi horretan, guk planteatzen duguna da, benetan lurraldean, demokratikoak izango diren instituzio ekonomiko berri horiek sortzeko beharrezkoa dela, aktore ezberdinen parte hartzea, eta horregatik, planteatzen dugu, Arianek azaldun bezala, herritarre parte hartu behar dute, herri eragileek, eta orain gauden mailan, planteatzen dugu udalek parte hartu behar dutela. Bakoitzak bere, zearekin inkluso legeak permititzen du udal bat izatean, kooperatibatean nagusi. Kooperatiba publikoaren ideia existitzen da, osea, legala da, baina ez da aplikatzen gero. Nola ikusten duzu, instituzionalizazio hori, nolait, modu operatiboan egitau da dira, herrietan eta sortzen ari diren herri kooperatibak, nun jasotzen den ja demokraziaren ikuspegi bat, nun aktore ezberdinak, esan dezun bezala, zintzotasunez, bakoitzak berea jarriz, bere roletik, eragin barko duten. Galdera da, nola ikusten dezun, forma hoiek sortzea, elkarlanerako formak, baina ja iraunkorrak, esan dezagun, ez da prozesu bat egiteko da, sortzen dugu, iraun dezan, lurralde batean. Hori lehenengo galdera, eta horren urrengoa, horrekin lotuta, eskalaz hitz egin da, zuk ere aipatu ezu, praktika horiek oraingoz ez dutela ematen, hainbat gauza egiteko, edo txikitasun horretan, kokatuak egon daitezkela, lehen agertu da ere, eskala igotze bat behar degula, hainbat praktiketan hori pixkanaka ematen ari da, eta nire zalantza, da, instituzio handiago batek, handiago esanet, lurralde eskalan handiago batek, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroko gobernuak, nola parte hartu lezake, modu demokratikoan ere, horrelako, beharko diran tresna horietan. Harreman publiko-pribatuko ereduak ezagutzen ditugu non, administrazioa parte hartzen du, funtsetan eta horrelako gauzetan, baina horrelako kooperatiba tresna zabalagoetan, eskala handiagoetan, parte hartu lezakete instituzio publikoek, da, galdera, Egia esan, ez daukat ezagutza eta ez irizpide nahikorik fundamentuzko erantzun bat emateko. Ez daukat. Begitatzen zait baietz, parte hartu dezaketela. Uste dut, orokorrean, asko hitz egiten da, administrazio publikoaren berrikuntzaz eta, asko hitz egiten da, azken amarraldietan, honi buruz. Nik, ez zait gehiagin interesatzen administrazio publikoa, baina nire kontua da, baina nik kontzeptualki, bai bereizten dut administrazio publikoa eta herri erakundeak, edo instituzioak eta administrazio publikoa. Administrazio publikoa bere baitako logika daukan zerbitzu prestatzaile bat moduan ulertzen dunik, nolabait herri erakunde demokratikoen zerbitzu emaile direnak, eta nik bereizten dut, badakit gizartea ez dela bereizten eta administrazioa hitz egiten dela eta barreza. Orduan, nire administrazio publikoaren berrikuntza interesatzen zait, zerbitzuak hobeto eman ditzakeen, herritarrei zerbitzu hobea eman ditzakeen enean, burokrazia eta gauza hauek edo arrakala digitala eta alako kontuak.
Baina uste dut, benetan, berrikuntza, herrigintzarako behar dena eta herri erakundetatik ere egin behar dena, askoz gehiago herri erakundeetan dagoela. Eta ez naiz ari herri erakundeen instituzio formez, baizik eta politika publikoak egiteko moduez. Eta hor kokatuko nukenik hau, uste dut, behar dela ausardia, behar dela esperimentazioa, behar dela arriskatzea, eta batez ere esploratzea modu berria gauzei erantzuteko, ez? Eta udal mailetan oso gauza interesgarriak ari dira gertatzen. Udal edo herri mailetan udalak ere parte direla, ez? Eta gaina kokatuko nuke, agian gehien ezagutzen dualako, baina iruditzen zait bereziki Gipuzkoan gauza oso interesgarriak ari direla gertatzen, beste behin ere. Eta, bueno, hor badaudela ikasketa batzuk ere, ez? Baina ezin ditugula horiek ere erabili, nolabait, ezarrita dagoen ereduaren kasi oposizioko edo ispiluan jarri eta aurrez aurreko zerbait bezala. Osa, nik ulertzen dut eraikitzailea izateko modu komplementarioan planteatu behar direla eta batez ere hobetzeko planteatu behar direla gauzak, ez? Orduan, baten propositoa, abiapuntukoa, balima da, ekonomia demokratizatzea, proposito zilegia ez ezik, ona izan daitekena, interes orokorrerako, eta hortarako bide berriak esploratu behar balima dira, uste dut, erakunde publikoak, erakunde publikoak, irekita egon behar dugula formula berrietarako, ez da? Baina ez nintzat, formula bera, badakit gero praktikan jarri behar da, baina halako foro batean, benetan uste dut niri bentsat, interesatzen zaidana da, lankidetza hortarako formula berriak zer ekarpen hobe egiten dio demokraziari eta erantzun nahi dion errealitate horri, ez? Eta uste dut hor dagoela espazioa eta bilatu behar direla, eta zorionez, komunitarioa esaten dugunean, dauzkagula, gure izartean, aktore, eragile eta iniziatiba oso ezberdin asko, eta baita ere, bazuen moduan eta aitzindariak ere badiren, eta bide urratzaile zareten hainbat, ez? Eta bideak urratzeak, askotan ematen zaitu leku oparoetara, eta beste batzuetan baita ere, hormen kontra ere agian bai, ezta? Eta hor bilatu behar direla horrek horiek, baina erakundeak ere izan behar direla, horren parte, erantzun berri horien parte, baina bueltatuko naiz apur bat elkarlanerako baldintza eta printzipio horietara. Elkar aitortu, elkarrekin dialogatu, zintzoki dialogatu, eta eta apaltasunetik, ez pentsatzetik, hau erakundeak ere bizi du bestaldetik, esateko, nik egiten duan dena deslegitimatzen dute eta dena desakreditatzen dute, eta hemen alternatiba planteatzen diate, justu, berriro mundua zerotik sortuz, ez? Horrela bizi dute askok, ez da? Eta bestaldean bizi da, orduan, hor elkarrizketa bat egoteko, behar dira baldintzak, bai kontzeptualak, eztabaidarako eta bar, baina uste dut, ezinbestean egin beharreko zerbait dela, formula berriak bilatzea eta irekita egotea baita ere, balakoetarako, ez da? Baina, oso badakit erantzun oso orokorra eman duela, ez daukat ezagutza eta irizpide nahikorik praktika konkretuari erantzuteko. Bueno, denboraz justu, baina galdera laburren bat balego, onartuko genuke. Kaixo, galdera baino igual, pixkat igual iritzi edo iruzkina, edo, pixkat partekatze aldea, igual herri agintaritzan perspektibatik, ez? Osa, igual aipatituzu zen demokratiko hortatik, hainbat abia puntu lankidetza hortarako, ez? Zintzotasuna eta bar, baina nik uste gero bukaeran ere momentu baten aipatu duzu, lankidetza guzti hori, sakralizatu ez, baina zertarako hortan jarri behar daula pentsatzen, eta pixkat hori izan da igual falta motaetena, ez? Zertarako hortan egia da gu behintzat hemen kokatu gehala bizitzak erdigunean jartze hortaz, emantzipazioaz, eta nik itzengo nuke, klaro, lankidetza bat, zertarako hortan ez badau ondo definitzen, zuk aipatituzun botere harreman guzti horiek evidentia diala, ez? Osa esan nahet, zertarako hortan hau ez badau erdigunean, justizia soziala zitziten nahi bali magea, momentu batzutan elkarrizketa hortan edo lankidetzan ere, jende bat aspiratu dago, ez dazkaue posizio berdinetan, eta nik ustet hori ere falta dela, ez? Osa, demokrazia guzti hortan, bai baliabide aldetik, bai botere harreman aldetik, uste horiek ere klabe batzu diala, eske bestela horria hasieratik ez dago ez da demokrazia bat, ez da hitzeiteko aukera bat, ez? Hor pixkat behintzat
iruzkin hori itea uste erabat pertinentia dela, eta bigarrenik, aipatu ere, guzti hortan eta udal edo herri agintaritza batetik edo administrazio publikotik baliabidean gaia. Bai, guk ere egia da hemen, proiektu batzuk igual aintzindari diala, biharrera ikusiko dela, baina hor esfortzu izugarri bada askotan, eta guk esfortzu edo ausardia hortatik arago, iraunkortasun hortan, uste, baliabideak beste posizio batean jartze gaituela gutako askoi, eta esfortzutik baino, beste goxotasun, beste elementu batzutatik junberko genukela orduan, banera aldetik, bi aportazio horiek, ez detuzte administrazio publiko bat eta gu momentu honetan posizio berdinen gaudenik eta gutxio botere harreman hortan eta baliabideetan. Hoxe, iruzkina. Eskerrik asko nik bakarrik eta gero izango dugu, ziur, ez da baidan jarraitzeko aukera. Ez dut uste posizio berean egon behar direnik. Jatorrizko zilegitasuna ezberdina delako. Eta gauza batzuetarako, beste eragile batzuk posizio handiagoan egon daitezken bezala, beste batzuetarako egon behar dute ez posizio berean. Baitze, posizio bera ez da beti demokratikoagoa hori ere. Eta horrek beste eztabaida baterako mantendu, ezta? Eta nik horregatik esaten nuen, botere harremanak orekatu. Eta botere harremanak orekatzeak gauza asko esan nahi ditu, eta oreka puntua aurkitu behar da, ze oreka puntua denok ez dugu leku berean ulertzen. Baina jatorrizko botere horrek ere badauka ardura bat berekin, ziurrenik parekatzen dugunean beste eragileak ez daukana. Eta horrere konflikto iturri badago, ez bakarrez zilegitasun demokratikokoa, baita beste erabateko ondorioak izan ditzakena ere, ezta. Orduan gauza da botere harremanak orekatzea, eta beste gauza da pentsatzea botere harreman berdinean gaudela denok une oro. Eta uste dut hau, baita, ez da baita pertinentea dela, eta komentarioa guztiz pertinentea da, eta gainera uste dut ondo matizatua dagoela, hori falta zelan ere azalpenean, edo etzegoela ondo esan da, ezta? Baina, ez da baitak emango luke. Zorionez orain, Baskari komunitario kooperatiboa daukagu. Horbean, eta bakoitzaren zilegitasunaz eta botere harremanez hitz egiteko aukera izango dugu hor, bakarrik eskatuko dizuet, hau betearekin ez hitz egiteko. Hortik aurrera, dena libre. Jon, eskerrik asko, benetan, eta zui denoi dira.